guztioi arratsaldeon, gaurko emisio honetara, ikuskizun honetara bildu zareten guztioi. Usabal kiroldegia gaur abenduaren 3. den honetan, zilarrezko, eskubaloi orezko, mailako, 12. jardunaldiko partidua gatozkizue erakustera eta kontatzera. Aurrez aurre, Tolosa, CF Eskubaloia eta Xixón Jovellanos taldea. Antes de nada, buenas tardes a todos esos fans de Gijón también que nos seguís en este streaming que vamos a ofrecer desde aquí, desde Tolosa, Guipúzcoa, entre estos dos equipos, los dos, vamos a decirlo así, colistas de la liga. Beraz, ja dena prest augusti hau azteko, esan da bezala, eta orain txadirazi berritan bezala, sailkapenean bero-bero doben bi taldeak aurrez aurre gaur. Azken eta azken aurrena, Tolosa, eta arekin batera Xixón Jovellanos. Hau komentatzeko gaur, hemen, batez, bi komentaristarekin dago aldamenean. Txamako, Joseba Garmendia, azteko eta baina, Arratxaldeon, Joseba. Arratxaldeon, Aitor, eta gaur debuta eginez, Gato, Iker, Galartza, Arratxaldeon, Iker, eta ongitorri. Arratxaldeon, eskerrik asko, Aitor. Hemen talismana etorri zaigu, Gato etorri zaigu, eta honekin elkarriko dugu buelta puska horrezta. Olako zerbait eta beharrean gaude. Abesteko ja lehenengo bi puntuk ez? Gaur deuna. Gato, hemen komentarista bezala, ja ez izenak berak ere ondo erakusten duen bezala. Urretan aritutakoa, goi mailan ere aritutakoa, eta gaur esan da bezala komentarista lanetan, baina aurreko aldietan, boladetan ere, armailetan, sufritzen ere bai, hortxe beti armailetan taldea babesten egon zarelako. Orain artean, denboraldian ikusitakotik, ze ondori ateratzen duzu azkar batean, Iker? Azken finen, zeo zer falta zegula, egia esan, puntutxo bat falta zegu, iristegia bukaeraino, baina azkenengo momentun, azkenengo 5-6 minututan, hor jutez ezkigula partiduak. Hemen etxekoak, karo, kanpoara ez juten. Bueno, gaur bai, eta beste behin etxeko partidu guztiak egiten ditugunen bezala, Tolosa Eskubaloia YouTube kanalean zuzenean streaming bidez ari gatzaizkizue hau eskaintzen, eta aldi berean Tolosaldeko 28 kanaleko sinelaren bidez. Gatozen aurrekari begiratzera, eta honen bestean zilarrezko orezko maila honetako 11. jardunaldia, aurreko asteburuko jardunaldia zer izan zen begiratu behar dugu, non Tolosak asteko eta behin azpimarratu behar dugu Cisne Los Saucesen kantxan, porrot gogorra jasan zuen 40 eta 35 horrekin. Gogoratu, Zarauz pasaberritan zegoela Tolosatik, arnaz hartu zen nonbait Tolosan, Zarauzen berez ere Torlavegaren aurka galdu egin zuen 22 eta 30. Azpimarratzeko oso emaitza Barsak Zumosol Ars Palmari irabazi zen 33-28, eta bestea amairan ikusiko zen hori Zamorak irabazi egin zela Biberos Erolena aurka, eta honen bestean liderra dela, bakarka gainera lider sailkapenean. Ikus dezagun horixe, sailkapena nola dagoen orezko, zilarrezko maila honetan. Goiko postuatik hasita, ikusi, hor dago, MMT Seguros Zamora atzetik aurrerakoa eginez, 10 garaipen eta porrot bakarrarekin, lider bakarka jarrita dago. Atzetik ditu, nabardura bat Laizter egin gordu gordea, Barça, Teukro eta Zumosol Ars Palma, Teukroren azpimarratu dut haudek ere atzetik aurrera egin dutelako, orain artean Barça eta Zumosol izan dira, beti horre oilarrak, baina gainera etorri zaie Teukro ere hortik atzerakoan gaude, ja beste liga batekoak. Covadonga, Alcobendas, bera, eta batik bat, hau da, bero dagoen zelkapena atzealdera begirako hori, eta kasik ere atzetik aurrera begira genezakeena. Tolosa azkena puntu bakarra, berdinketa batekin. Xixón Jovellanos garaipen bakar bat du, Alcobendasen aurka lortu zuena, eta berdinketa bat, eta horriei esker 3 puntu ditu Xixonek. Eta Biberos Erolna 7 punturekin, azkeneko 3 postuetan, behin-behinean esan da bezala, jaitxiera postuetan daudenak, beraz, ikusi. 15. eta 16. gaur, orain, emankizun honetan ikusiko ditugun bi taldeak. Bueno, taldeak esan dugunez, taldeen nolabaiteko alineazio horiek, alineazio baina gehiago, taldeen osakerak azertu behar ditugu segidan, eta horretarako gaur bi komentaristak, Iker Galartza eta Joseba Garmendia, Joseba eta Iker, zegoen eskutziko dugu, geu, bitartean, kantxara jaitsi eta entrenatzailekin ere egoteko. Tolosa eta Xixón Jovellanos aztertzera goaz. Bai, bueno, hemen Tolosako plantillan ikusten duen bezala, lehengo aurreko astetik, aurreko partidutik, etxen jolastutako aurreko partidutik konparatuta, Aitortxo sartu da konvokatorian, Iker. Hori da, eta Arratibel kanpoan. Eta Arratibel kanpoa. Bai, Aitortxo ja bueltatu da, bere bizkarreko minek eta danak enduta, eta bueno, dana emateko prest. Eta Arratibel dirudinez, desizio tekniko bat, ez? Bai, azkenen aldaketa defensa gogortzeko izangoa, eta atakea pixkat
lasaio guzteko, porque Arratibela atakantze gehiago, defensa baino. Bai, hala da, beste gainontzekok dana gure gudariak, bi puntu lortzeko gudari berdinek. Bai, Urtzi, Asier, Rike, Raitor, Amiano, Joritz, hemen dao, Julen Garzia, eta Dani, Asier, Lande, Raitor, eta Andoni Zubeldia, eneko zigando tarte. Eta, bueno, Gijon Jovellanos-en taldea pitxin bate aztertzen baldin badeu, ze jokalarekin gelditu goinake? Bueno, argi dago Juan Jose Ruesgarekin gelditu beharko ginakela, hori da importantena, bost zenbakia, hori da Gijonen jokalari importanteena eta horrengan jolasten duten jokaldi guztia. Bai, azkenen ebera eramaten du, ez? Golen kopuru gehiena beha izatea, ez? Tartene bai, nik aipatuko nuke bai Eduardo Conjedo eta bai David Ortega baita gol bexentekin bakoitzak, estremok eta lateralak. Eta bateze Txuso. Pivotea, hori da, penalti botatzen dituen pivotea. Zesan gerezake berataz, gizona ondi, Defensan lana eskasi egiten du, baina atakean asko molestatzen du defensari. Gorputz handiko pivotea da. Eta... Bai, bera, Aitor esaten digu, Aitorrek entrenadorekin dago, Gijon Jovellanos, aurrera Aitor. Hala da, mentxe Sergio Cotelo da geurekin dagoena, Gijon Jovellanos talde kontratzailea. Sergio, buenas tardes, Arratsaldeon, bienvenido. ¿Qué tal? Buenas tardes. Evidentemente, y no está de sobra decirlo, siendo los dos colistas, un partido caliente, pero a su vez también lleno de tensión y importancia de puntos. Sí, es un partido en el que los dos equipos estamos en la parte más baja de la clasificación y el problema es que viendo cómo nuestros rivales directos van sumando puntos. Creo, sin embargo, que somos dos equipos que estamos muy vivos. Tolosa está funcionando muy bien y perfectamente podría estar con 7 puntos. Y nosotros en casa, al igual que Tolosa, también se nos ha escapado algún partido que bien podríamos haber ganado. Pero bueno, la realidad es esa, que hoy habrá, en el caso de que gane uno de los dos equipos, un equipo hoy verá las cosas con mayor optimismo y otro se verá un poquitín pues como la semana pasada. Son las generalidades, pero de cara al partido que va a comenzar en pocos minutos, ¿cómo está el equipo? ¿Cómo tienes al equipo? Sobre todo también de moral y aparte de ello también físicamente. Bueno, el equipo está muy lastrado a nivel de lesiones, que la verdad que nos están asolando de una forma poco habitual desde el principio de temporada. Con todo, estamos entrenando bien, tenemos mucha gente joven que nos complementa el equipo y que al final esto es una grandísima oportunidad para ellos de poder jugar muchos minutos en una categoría que tiene un valor formativo tremendo y con eso mantenemos muy buen nivel de entrenamientos. Entonces yo por eso pienso que somos dos equipos que estamos vivos, en nuestro caso porque yo creo que seguimos teniendo margen de mejora y cuando las lesiones se nos vayan recuperando pues daremos otro nivel de equipo. Mientras tanto daremos guerra y iremos sumando puntos. Venga, Sergio, suerte, saluda a esa afición. Ahí estamos con Sergio Cotelo eta segiten berriz Alex Nogues dira batekoan, oraintxe ja barrura joatekotan dira eta Alex Noguesekin ere Tolosako entrenatzailea. Alex Nogues, sí o sí, no cabe ya ni otra pregunta ni otra afirmación hoy. Hoy final, así es, hoy para nosotros es una final porque hay que ganar para la cabeza, para estar bien y sobre todo pues bueno, dejaríamos el último puesto y nos daría ya un poquito de punch para salir para arriba. Recuperamos a Aitorcho, no está Ratibel. Sí, al final, bueno, esto es así, al final entrenando hay que ir supliendo las bajas, lo mismo que cuando vamos hay que suplir a Jorich, a otra gente, pues bueno, hoy recuperamos a Aitorcho, lo que has dicho, a Ratibel no está, pero bueno, tenemos zurdos, tenemos gente y como todo el mundo está con ganas de jugar, pues a aprovechar. Suerte, Alex. Venga, gracias. Alex Nogues, oraintxe bertan entrenatzailea ere, bere jokalari guztiak aldakeletara joan berri direnean, aztara doa azken agindu horiek ematera. Beraz, Iker, Joseba, aurre berriz ere. Bai, hala da, era bat ados Alexekin. Azkenen finaleko kolorea hartu du partido honek. Ez genuen nahi iritsi puntu honetan, baina, bueno, azkenen gauza dien bezala, iritsi geha. Bai, gaina, eske dana jolasten du. Gaurko partidu irabazita, gola berazan beriga, bat atzen ustezu, hau da, pasatzen dezula, bigarrengo aurren aurrekoa. Aurrun, kontutan edukita, gaur irazten baldin batzu oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da. Bai. Jardunaldi hori gaur hein handi batean eta bereziki azpimarratu behar duguna, bueno, bitartean eta noski epaile ere berea, Josep Millar eta Jordi Quintanar izango dira gaurko partidu honetako epaileak.
eta honen bestean, esan da bezala, 12. jardunaldi hori aztertzen ari gainen, jardunaldi hori bera ere aztertuta. Hartu arnasa, Aitor. Bai. Hartu arnasa. Bueno, nahi guztako likaiduak azpimarratzea gaurko atezainen kompetentzia esango genuke. Bota, Iker. Gaudare bi atezain desberdinak. Tolosakoak, direla argalagoak eta finagoak eta azkarragoak, eta Gijoneko atezaina diela pixkat zabalagoak, pisutxogoak, baino gehi okupatzen duten atezainak. Orduan, gaurko atezainen borroka politia izango da. Atezainak esan dituzula, azkena sekulako espektakula ikusetik etorri ginen hemen Tolosan bertan, Zarautza Menabarrekin. Oso atezaina. Gorka berririk. Zer izan zen ura, Gustatuko zenuen Iker zeukeraren lanarekin. Tolosako izan da gehiago, baina pena, Zarautzeko izan da. Esan barrik ez dago. Baina handia izan zen, arena eta bueno, azken batean, denboraldi horretan, bereziki urtziotegi beste behin sekulako bermea dela erakusten ari da, eta sekulako lan egiten ari da, eta Aitor ere eman bar denean, gure errotaman. Bai, oso ondo ari dira bi atezainak erantzuten, aintzakirik ez dago. Taldea orokorrean maila ematen ari da. Detailetxo horiek falta, eta kalean nik behin baina goretan ja asko somatu dut, esperientzia falta dute eta berriekik horri egozterik baldago. Azkenen burua da, bera. Esperientzien asuntoa, oain aipatu zula, nik erabat benetan, ados nago, zatik sufritu izan dut. Eta bai, azkenen kategori berria da, duela 6 urte nun genten eta oain nun daun Tolosa ikusita, azkenen oso azkar junda asuntua, oso azkar hazi da taldea. Eta kategoria hau ez da, hemen ez inork oparitzeik, orduan, jakin behar da jolasten 0 minututik, azkeneaino, eta hoi esperientzik puntxoi azken txori. Gaur oparituko digute. Hemen gurea, hemen urdina, Tolosa CC Eskubaloia kantxan dagoeneko, zalei ere txaloak eskeniaz, gaur hor ikusle zaituztegun gain, hemen armaian ere, Xixon eta Alex Nogesek onden mandioan adjetibo horri ez, finala den partidu horri erantzunez, zalek ere beste behin erantzunekin dute, eta armailetan sarrera txukuna Usabale kiroldegian beste behin. Irudietan dituzuen taldeok biak ikusteko, ezker gorriz jantzita, Gijon Jovellanos, eskuin urdinak. Tartean esan dugu, Aitortxo errekuperatuta, aurreko jardunaldietatik, Bizkarreko arazoekin eta bil Aitortxo, eta Inigo Arratibel berriz gaur, ez dago roster hortan, aipatu behar dugu ere, Joseba Garmendia txamako ere, ez dagoen bezala. Bueno, Joseba, pusean dozenaka taldean sartzen, hori ere aurreko partiduen iragarri genuen, ja fitxarekin eta bestean taldera, berriz ere Goreneko Eskubaloira, arra asetzeko barruta sartuta, eskubat gehiago botatzeko. Hor nago, Alex Nogesen nahi dune, preste egon naiz. Talde bien aurkezpenak, Jose Cardin batzen bakiarekin atezaina, Hugo de la Puenta, bia, Pablo Rionda, irua, Juanjo Ruesga, Carlos Ruesga, handiaren anaia, bostarekin, Carlos García, seia, zazpia, Jesus de la Puente, Edu Collero, zortziarekin, David Ortega, Amar, dorsalarekin, Samuel Castelao, amabiarekin, Pablo Fernández, amairu, Javi Sanz, amalau, Pelayo García, hogeiarekin, hogeita batekin, Inigo Álvarez Etxarri, hogeita labarekin Iban Álvarez, hogeita biarekin Alex Cortina, iruditan dutazen mutillo horretaz ere hitzekin behar dugu, David Plaza, hogeita mezortziarekin Alex Cortina, denboraldiko lehenengo partiduaren atarian, gero komentatuko dugu, ikusi hemen, Mariskala buru dela, Estane Zarzuaga, seia, zazpi, Aitortxo, Iturralde, Julen, García, zortzia, Joritz, Magic, Goikoetxea, bederatzia, Arrasate behiria, Mikel Zuloaga amar, Aitor Hendelman, Diaz de Serio, Amaika, Urtzi, Otegi, amaseiarekin, Asi Zubiria, amazazpiarekin, Iker Ortiz hor, kuku, emezortzi anotarra,
Aitor Ibarguren, Peter Parker Ibarguren, Mikel Amiano, 24arekin, Andoni Zubeldia, 25, Euneko Ziganda Latigo, 27, Mendi, Dani 28arekin, 29 hasi Larrañaga eta Lander Casado 76arekin. Gaur esan da bezala, roster horretan. Ez Txamako eta ez eta Inigo Arratibel, beraz honemestan dena prest etxeko partio honetarako lehen zintzilik utzi dut bat. Bai. Entrementok eta zer moduz joan dira, astean zehar, orain ja topoa daukagu barruan. Ba, egia esateko ondo jundie, ba, jendea motibatuta da, eta antzematen da jako gua, ba, bai, esaten dugu behin eta berriz burua bere eragina eukiko duen, ez dugu irabazten, zai edala, ez dakize motivazio falta, baina benetan esate izute, entrenamenduk barrutik ikusita, jendea dau tope, jendea dana emanda, taldea pina bada, eta bakarrik falta zaio, trak, arrautzetik ateatzea, kaskaroia, kalimerona aitea, hausita beka. Eta Iker, zenion zeuk ere, Alex Cortina zeuk ikarri guztu gainera kontu hori behita ere ez berritzeko, gaur lehenengo partidu izango duela, lesionatuta egon eta gero... Eskun lesionatuta izan da, denbaldi osoa, eta gaur izango du bere lehenengo partidua, eta bueno... Zertaren minutua izango dituen, hori oraindik utziko dugu, baina lehenera azpimarratu duzte biok Ruesga da ez, gaur bati bat ere ondo zaindu beharreko eta azpimarratu behar dugun mutilak Gijonen. Bai, azkenen bera hartzen du, erasoko lanak eta bere taldeen bera hartzen du, motxila hartzen du, eta eraso guztie bere eskutatik pasatzen da. Ederki, bueno, ba, ja guztia prest eta oraintxe ari naiz ikusten, ba, Iker Ortizekin, Larrarekin, Aitortxorekin, Lander Casado, Estanis Arzuagarekin, eta Aitor Diaz de Seriorekin, ATP-an urtzi otegi dela hasiko du Alex Noguesek partidua horrela ikusita, klasikoa esango du bat, noski, Joritz. Bai, seguramente ingo deu erasontzako gero aldaketa batzuk, pentsatzet Estanis eta Aitortxo jugoiera bai, aurkira eta bai Zulu eta bai agian igual Andoni, ez dakit, lateral bat Andoni izango tean o Joritz ez dago, ba, hoi da, Joritzatakoa. Bai, Zulu eta Joritzatako, bai, zazpikon erasokon. Hori da, hone bestean berazia guztia prest, aldi berean baita ere, Sison Jobilano zen aldetik, Javi Sanz, Iban Álvarez, Edu Colledo, hor baita ere, David Ortega, egalerako, hor tartean baita ere, Pablo Fernández, eta Nagoni, Pablo Rionda. Bueno, hauek ere, beren golegilea den izarre handi hori, Ruesga. Bai, baloi... Asera mintzat ez da, atera. Detalia da, baina... Bai, baloi asko jolastiko, ikusiko dugu. Aitor, hasi aurretik eskuminak eman, gustatuko litzaidak eskuminak bidaltzea Italia. Italira. Italitik, bai. Bai, luxusko zea daukeu eta aukera daukeu, jendea eskubalei ikustea, 28 kanalei esker, Tolosai esker, eta olalko lanak eskertu behar die. Eta nola ez, Italitik ikusten gaituzte, Irunene bai, eskuminak Irunei, eta bueno. Zarautzen ere. Wow! Lehenengo gola partiduan, Pablo Fernándezi, loratuta goxo eta poliki oso, sartu duen gola. Bai. Tolosaren lehen erasoa. Bueno, eskuminak denei eman da, gero badakit baita ere, ez da? Hor bazirera beste neskako herrila pare bat, eskubaloia zuzenen jarraitzen dutenak, haiek ere eskuminak eman edizkegu, ez da? Goierri aldetik, bai. Goierri, tio! Bueno, baden denoi ongio etorri, streaming honetara, izan zuzenen ikusten ere ibale mazta dute, edota, gero baktelaki, hau gero, hortxe zintzilikatuta nola geratzen den, hor nomait ikusten ari baldin bazarete. Joritz! Ze baloi pikatu polita utzi duen hor Mendiri, badabia, Mendiri ere aseratik erantzunkizuna. Alex Noguesek. Beda, hasieratik ikusten zaie, bai, Gijon Jobeian nola jokatu behar duen, Erason karriak eta lehenengo lerroko jokalarik oso azkarrak die, eta ia beti jolasten du hor. Eta Tolosa bere martxan. Joritz, bole galtzeko zoria baina Lander. Casado! Lehenengo gola Tolosak, landuta eta barura, lehenengo erasoa, eraninkor, hortik pasatzen zan da Lander. Kostata, alare, Bai, baina gauza bate aipatuko nuke.
kostata, baino ez etxita esan nahi dute. Hoi da, importantena. Lehenengo partiutik honea hoi irabazten nahi da Tolosa, ez? Ba, seitu, konfiantza taldeen da bueltak, eta azkenen tokia sortzen data. Oain ikusi dugu tokia sortu dala. Gaur atzera 8 zaplasteko handia jasota hori, bai, Cisneren kantxan jasotako porrota anetzen izan gertu on gara, ez, hasieratik ikaldu, tarte handiak. Izan zan partio pitin bat ez zaie, esan nahi dute, oso... Latigo! Bai, Iban Alvarez. Hok ez die lotxatzen, Ez? Porteri ikusten dutenean, zasta. bai. Ikusleok gaur espektakulua ikusko gaude, sailkapeneko azken biak direla eta norbaitek besterik esan bali madu, zilarrezko horrezko maila honetan sekulakoa da maila, eta talde biok hain pare egonik gaurko partidua, seguru, ikusgarria izango dela, jari da izaten, bat eta bi xixon horretik. Bai, tensioa moztu leike, Buah, bai. Bai, Lander! Lander Casado guztitako eta Mendi Nuetak aprobetxatu duna. Dani! Ez da eskutatzen Lander olakotan, Ez Lander ez joritzek eta ez di eskutatzen, eta beharra behar dugu, Bi eraso jokaldi, bietan pibotaren bila, Tolosa. Ba, azkenen bere Alesen impronta da hoi, pivotekin asko jolastea eta aprobetxat... Bai da, bigarren gola eta iguala. Hirugarren gola Gijon, Jobian osena eta iguala. Bai. Azkenen amalaua zentrala oso ondo fijatzen du, eta gero beste lateralak hor horresten du, zuzenen sartuta, zasta. Autopista bezala, ez? Bai da, Ojo, amalaua ere botatzen du, gaina saltau gabe. Bai. Erne, mutila handia dira, eta hori ere ikusten da. Eta txikian nola ikustezun, amalaua, Bai, ematen du ez dula bota behar, baina despistatzen bali mazea, zast. muelle honak ere kutsi ditu, bai. Lander Casado. Larra, Lander... Ze ondo goituta. Ai, lastima, azesku atera duen hor. Bai. Atezaina, Kastelauk. Baina oso ondo bilatuta Tolosa taldea, oso ondo mugitu indue baloia, eta azkenen Landerretak bere desoreka sortu indue erdialde hortan. Behin da berriz saiatzen da pivote lana zuke esan dezun bezala lehen, eta baina lortu du, baina baina ber. Erritmo bizia, Bai. Azeratik. Bai, ez hau hile dobiziko partidua da, Tinton. Hemen gaude. Usabal Tolosan. Haze partido buska. Gijón, Jovellanos, Barrura, ño. Hirugarrena. Guau, nola sartu den gainera, Javi Sainz, Barrura. Bai, defentsan Lagundu berdea. Bai, Aitor, Trezerio, Landerrek, Larrari. Joritzek pixka bat balastari eman desanei, mutilek, lasai. Hau kontratu egin berta. Bai, posgarren minutun sartzeagoaz, eta lau eroso eukidu Gijon Jovellanes okok, eta lautik hiru identikok izan die. Bai. Horri igual, hobena izango litzak estremo pixka launtzea, baina gau, estremo txarrak ez zitue, baina itxi barra zeok. Azkenen Bidea hori izan liteke ez? baliteke. Soluzioa. Lastima. Bueno, baloia berriz ere bere zuretu Gijón. Lau eraso, lau gol. Dena esango balima da. Importantena launtzea. Eraginkor. Launtzea da. Laguntzak hori da, ez? Laguntza defensa. Ba, bestela seita utxeko honekin, bataldea bere estiloari, bere nortasunari eusten ari da Tolosa. Alex Nogues, honen bestean. Erasoan, Xixon, Jovellanos, baloia Pablo Fernandezen eskutatik pasarazten dute. Uoba! Ari gurtzia, Estanis Arzuagak. Arnaz hartzeko mohun dau. Altxatuko. Aitortxok ere, altxarazteko esan. Horre, bota dio mezuren bat ere, irribar maltutxe marra elkarri biek, ala biek. Estanisek esan bartzio, ni mariskala naiz da, ni hemen agintzet eta. Oidek. Opa! Berreskuratu baloia. Lapurtzeko bazen hor, baina justu-gustuan. Baloia. Bueno, ez da txarra. Gijonek erratu den erasoa da. Urtziotegik eskatu laguntza, Larrak eman dio eta Lander Casadok ere. Bai, hortxe, biek ala biek. Baloia aurrera eraman. Eskerrak, horre, 6 minutu sartzerakon da, irutik bera, gauzak... Eta ikustea bestak zen txufatuta dauden, gainera, ez? Euneko eraginkortasunarekin. Ba, listo ez, jaitxizaie, portzentaia. Tolosa urtu. Geuria da tarte orain, hortxe Joritz. Aitor Diaz de Serio. Baloia mugitzen ari dira, bikain, orain. Larra, zabaldu dute, Lander Casado. Eta hor txartzen Zagibanik. Jokaldia bebetik bilatuta Lander Casado norketako bigarren gola, ze ondo markatu dituen pausuak eskuin egin eta rast barrura Lander Casado. Bai, epaiek Pablori txartel horia markatu indiote. Zerbait merezizun. Landerri, txak mezutxo bat, positiboan, demoraldezerako Lander behar dugu. Bai, hoi da. Demoraldezerako Landerura galoiak ere bat hartuta lehen hirulau partidu haietan ibili zen Landerura
gero ez dut esango moztu egin denik. Ze ondo defentsa. Oh, Bai, no, Urtzi! Hemendik ikusi dugu, bete-beten, asmatu indu epaiak, Bere eman bartzaio. Gauza din bezala. Urtzi saiatu da, saiatu. Horrelako jortik eta inda urtzitzako. Linierren lanak indite hemendik. Bai. Bueno, blokeoan oso ondo alare, hor. Eta defensa oso entxufatuta ja, Bai. Fijazioa. Eta malauak ondo, kanpora. Davida Eta kontra Ortiz. lezuan, kukuak ez du barkatuko. Badator, Iker! Zesku atera dion Castelaok. Lastima. Iker Ortizen. Bueno, Kontraraso hori, jaurtiketa eta saiakera hori ez hartu izana. bigarren oparie. Aberrez gehan gogoratu behar, Hasi besterik ezkara egin, zazpi terdi, Tosakiru. Sison Jonosek lau. Erasoan gorri, Asturiarrak. Bai, behin da berriz. Baloia mugiten ari dira. Saiatu Horra goie. berriz Fernandez, barrura dator, nora, ordea, horre ez dago lekurik, ondo Tolosa. Bai, beti erditik saiatuko eta beti bere erasok dijozte erdiruntz. Javi Sainz, baloia eskatzen, pasiua eskatzen ari da Interrememe jendea. Eta Staniz, kalea. Hortik eta bai, Staniz arzua da. Airean Garbi ikusi du, bai. Airean bultzatzea beti. Bai. Garbi ikusi du epaileak. Eta Staniz arzua da, neurketako lehen espulsioa da. Bat gutxi horrekin honen bestean Tolosa. Eta erasoan Gizon Jovellanos. Bueno, hain ikusiko dugu Gijón zabal bat, Jovellanos bat oso zabal irikiko eta Pablo Riondak, Sainzek zabaldu, Pablo Fernández, Sainz. Ze ondo, Aitor. Oso ondo, Aitortxo ez dira, Aitor. Díaz de serio. eta berriz Hora ingo Aitortxo, izten. Ondo daude defentsan. Ona Ondo, utzi. utzi eta Langaren artean. Eta bestea kalea. Ez dakite, errepikapena, gustatuko litzak errepikapena ikustea, zatik azkenen bota indu, Larrañaga. bai, Larrañagak, Larra. bai, defentsa indio, mira, bota du urratxakin, ez da, Ez da 2 minutu. penaltie, Ez da bueno, penaltie, Penalti, bueno, hortxen utziko ez, baino 2 minutu, Colledo eta Urtziotegi. bueno, ez, bera, porteron ezkerraldean, aber urtzi, bai. Edu Colledo. amago eta, Ala, guaba. taska, sartu indigu, Ezkerraldetik gora. sartu indigu guri, baita. Ufa! Hortxe berriz ere errepikapena, bigarrenean, zak, nola sartu dion Urtziri. 3-5! Tolosa atzetik, bigoleko kontrako errenta hori. Mista joritzingo jote, argi dago. Bai, bost bat Eta oso lehen irikia. minutuak, orain bien bitartean. Zubel jarentzat, hortxe Andoni. Andoni Ondo, jabarura ino bera. Ondo. Faltak eta biatu berdi eta ondo. Denbora Hemen, pasatzea. Bai, gaur denek izan barrute lotxagabe. Gaur denek hartu barrute hor puntu txori izenez. Gaur gauzak egin behar dira. Lander Casado. Ez que gaur ez baldin bada Aitor lanetan. Lander. Wow. Ona. Zera atera duen Lander Casado. Ikaragarria. Ikusi beste ben, gozatu honekin. Eta ez alda txartela hor. Nabarmena zen, ez? Bai. Baina importantena. Laukin, gola. Aldaketa txar bat o zerbait da hor, Bi, 3, 4. Bai, Epaileak zarete esan du, adirazi du. Tolosakoi, 2 minutu. Andoni gaizki indu aldaketa bai. Andoni Zubeldia 2 minuturako, nola 2 minuturako, eta zer gatu hartu behirurekin? Bai. Hiru gehiatu zaina. Hau da egoera, hau. Laizter errekuperatuko dugu lehena, egia da. Baina oraintxe bertan, egoeran, ikustazu, Bueno, 30 segundu, Aitor. Hauek dira, hauek, orantxe gudariak. Lander Casado, Aitortxo eta Aitor Díaz de zer Iceman moment. batera. Iceman moment. Arauak esaten du berez, bakarra gelitzen dan arte, jolastu daitekela. Pase Ados. aukera baldin baukezu, jolastera. Ona. Urratxak ez altziren hor. Barrura. Pablo Fernández, 3. gola. Noski hor, uekoak Eda. tarteak handiak eta barrura egin du. Oso ondo sartu bai. Markaduta. Bueno, ez dakit banik, oso Orantxe goiz da berezkuratu igual. dugu laugarrena. Oso goiz da, baina ez dakit ba, argi gorria piztuta. Iker Ortiz, 4-6. Eta 4 jokalariko taldea orain. Eta ondo mugitzen ari dira, Erne. Iker, ja urratxak iteko zure, Ez. ja ez. Urratxak, Ez du paseik eman. ba, paila gala esan du, Bai, bai.
izateko Eta zorian beste bat zegoena, kalea. bai. Pausotxe bat falta zaio. Lau izateko. Kau, eta ni laugarna berresuatu dugula kantatzen ari nintzen, baina ez, laugarna ez. Bera, Atezaina, bat, etorriko bi, zegoen, bat, Bi, Hiru, ez, hau da hirugarrena. hiru eta... Lau. Esan, Lau urratxo eman ditu, bai. Hemen dema. Bueno, nahasmen honetan guztian. Urratxai. Defentsa lanerako berriz ere, oraindik ere laugarren jokalaria errekuperatzeko dagoela esatera ninduan, lehen besterik esan baldin badut ere, karo, lehen atezaina aldatu da lesno gesek, noski atezaina ekarri aukire eta honen beste laguna errekuperatu. Orain bai errekuperatu dugula lehena. Horbien bitartean, irudietan Aitor Aramburirekin, epailea nola justifikazioak ematen aritu den. Alex, nik uste Alex hau gelditu beharko du. Bai. Oso urduri jartzen hasi dira, arbitrari protestaka, hobe lasaitzea, eta burua... Hiru goleko hostea. kontrako errenta, 4 eta 7, Gijon aurretik. Eta errekuperatzen, 5 ere orantxe, atezainik gabe gauden honetan, 5 erasoa ari gara egiten. Errekuperatu du Larra, 6ko eraso, baina atezainerik gabe daude honen bestean. Hasi Larrañaga, barura dator. Eutsi Tolosa, Hasi Larrañaga, oso bihurria zen hori, atzeraka begira egindako pasea. Ez dute elkar ondo ulertu eta honen bestean berriz ere eraso jokaldi hori. Mendik, Lander Casadorekin, Joritz, Larra, Gelditu behar du partida. Iker Ortiz eskaintzen aritzen bere burua, ez dieman Ona. Lander Casado, ze ondo moztu den hor, Lander Casado, 4 gol, Erne! Lander gaur entxufatuta oso, eutxiko Jerry Power. Urratxak. Joko Llanos baloia Pivotea. mugitzen, pibotera nabarmen, bai, baloi gozoa utzi diote hor, eta ez du berkatu Pablo Riondak. Ez gaude defentsan ez, Urti da salduta gaude, zegoen. baino ez ge atea, aldageletatik. Defentsan. Ez dara laguntzen bata besteari, bakoitza bere lekuan dago, eta ez diren moitzen, bakarrik bere leku hartzen du. Eta hortako laundin barra daue. Bueno, Ez ba, daude. berriz ere pare behintzat orentxein jarriko gara, denok ja hiru espulsio horiek da gainitu ditugulako denboran, eta honen bestean gaude zazpiak urtsibirare atepean dagoelarik. Joritzek, Ikerri, justu gania baloia galtzear, Ikerrek eskuin, Lander, handago Aitor Diaz ez ere ozai, berriz ere Larra gaukera du jaurtitzeko, galdu baloia. Falta eskerrak, esku hori sartu den Riondak, txartel horia. Guain. Rionda edo Pablo Fernandeza, Riondarentzat nik uste dut izan dela, bai, hortxe. Riondak nola bultzatu duen, Asier Larrañaga. Lander Casado, Joritz. Une larriak, txarrak dira hauek, baina atera berute hemendik mutile hauek. Aitor Diaz de Serio. Lander Casado, badator, pikatu, ikaragarria, baloia! Dani, Mendinuetak ez markatzeko! Uah, ze baloi utzi dion horrek pikatuta. Bai, azkenen hoixe daukeu, desteiazo hoik, kalidadea dau talde hontan, baina gaur Defensa lana behar du. gaur eta talde lana ez dau ikusten, dau ba hoixe. Norberak agian pitin bat bere aldetik aidazkeneko minututan, baina bueno, ero minutu batzuk izan die, nahiko minutu txorok izan die. Eta guain gelditzen dugu pitin bat asuntoa eta erritmoa. Pentsat gure erritmoa esarri behar dugu. Gainera konturatu behar gea, hainbeste errenta ez dagoela. Ez dago, zuloa ez dago, Bost eta zortzikoa. Pentsa, hirurekin bakarrik jokatzen aritu gara, eta onbestean ari gara tragoa pasatzen. Eutxi, hor, irudietan ere gure jarraitzaile zareten guztiok, Tolosa zilarrean hashtaga erabiliz ere parte hartu dezakezue. Txio bidez, Twitter bidez. Denak balio du hemen, animo emateko. Oso Ona! Urtziren partea zegoen horrez. Eskutxe hori, txeka! Nola atera duen Urtzi. hankakin. Iker, Oh, Ortiz, guai barrura! Bueno, Kuku! guain kontan suertea gure alde eukideu, Baina, bueno, a ber, horrekin kontatzen baldin badeu behingoz. Ja que ez epaiekin ez. Garrena Tolosarentzat. Hor badago, eta nik nire kontuak hortzen euskanen, Landerrek 4 bitan Mendinuetak eta horrein Iker Ortizena bat, nahi zazpe ateratzen zaizkit, hor baten bat kendu argion horbaiti. Bueno, ikusita azkeneko minututan odol jarioa hainbesteako ez da izan, Ez. Ikusita minutu txoroik, ez? Une kritikoa izan da, Ona da, Maiorit. blokeoa eta gainera Urtzi, ondo. Aldaratzea, hori xeia errematatzeko falta zen ginta, baina sekira salbatu dugu egoera. Ikusi beste behin, jaurtiketara nola Zer reflejok, eskuak, Sí. Estaniz eta gero Urtzi bikain, Oso ona, Fernandez, balea mugitzen Gijon. Eskuin, ondo kokatuta eta bere lekua
Agurtuta Tolosa. Gure baloia. Pasiboa orantxeia. Bat, bi. Mehatxua ordute Gijonekoek, gerri golpean Urtzi, Otegi, Osman, Aitortxo, Aitor Diaz de Serio, Pipou, Hipster, Man, Aitor Connection. Aitortxo atea du konpasa erregla eta indun pasea zoragarria. Hori da, elkar ezagutzea. Hori da, begiratu ere egin gabe esan du, ura seguruan dagoela, zomba. Konpasa, regla. Gaina da, dana dakie, Aitortxok, oso ondo behiratzula eta oso ondo pasatzula aurrea, Buah, ikaragarri izan da, 7 eta 8 hor gaude. Barruan. Bueno, hause da esarri behar den gu ritmoa, Pikin bate berreskuratzen egia ritmoa. Etxen gaude, usabalen gaude, eta bai epaiek eta bai behaiek jakin behar duen dauden. Honea, etorri dira. Eta antzematen ari da hori, Pablo Fernández, Iban Álvarezek galera ekarri, egaletik Urtzi! Aldaratzen, ondo Urtzi. Urtzi, Otegi ikusi horri duetan. Berez ere baloia mugitzen ari dira. Palabiz plaza, dagoen, aginte makila duta. Pablo Fernández barru da, torbera bakarrik, kanpura, gure baloia. Falta zen. Baina defensa lana asko aldatu da. Itzeitien nahi die, animatzen nahi dien, da bata besteri laguntzen. Ikusten da estremore bai oso itxita bota duela. Bai, oso behartuta. Ados. Bida, bain, emateu bost batea pasageala, baina bueno, estremo batea dalako eta berriz berreskuratuko Aitor bere posizioa. Urratxak, nabarmenak. Bai. Gero ondo gora joan da, Erne, berdinketako erasoa daukagulako hemen. Ja, baina urratxak ez ditu pitatu. Azkenen bai, zutoina eman du, eta gurea baloia, eta oidana oso ondo dago, baina... Bost eta 8 kritiko batetik ikatoz, eta orain 3 eta utzeko partziela egingo balima dugu, partiduan bete-betean berriz ere, barruan egon gara. Dani, Mendi, Nueta, Larra, Lloris barruraino bera bakarrik, atezainaekin, penaltia! Eta 2 minutu, ez, txarteloria. Pablo Fernández, bai ez? Hauek begira, bai, geurekin gozatu hartu dute. Epaileek, baina orain ikustagun beste behin, erretik baino bikain horretan. Barruan defenditzen, hoi penalti argia, eta hementxe, Aitor, Diaz de Serio, lehena, bigarrena, kanpura joan zaio. Lastima, trago txarra dira hauek, horrelakoak barkatzen direnean. Bai. Hemen Kasteloren aurrean. Penalti asko faiatzen dira, Da sartu imar dira, aukera hauek ezin dira galde. Bai, azkenen lastre bat, hasieratik, denboraldi hasieratik eta makiuna hoi, bai 6 metrotik, Ortizek lehen kontraraso faiatu duna, eta oain Aitorrek, baina bueno, beste lan batzuk egin behar deu. Gijon erasoan, 7 eta 8 aurretik dira, Asturiarrak, egala hortxe, segundo itxita. Ze ondo defensa. Pasiboa, agortu egingo zaien pasiboa, agortu zaie. Azkeneko unean, Stanis Arzua garen falta. Ez, Landerri, txarteloria. Azkar, atatzegia txartela galdetan. Harin, oso harin, bai. Nik uste korrontea hemen, preskoxiago dagoela eta... Kamiseta duia. Bueno, gu etxeako zeatik berko dugu. Karo, David Plaza. Aginte makila hartuta bera ari da orantxe. Gijonen, antolakuntza lanean, Fernández. Baloia ekarri dute bera bakarrik. Ufa! Egurra jaso du Iban Álvarezek. Stanisek oso ondo defendutu jo. Minez, Iban Álvarez, durrean dago. Aitortxo joan zaio, eskuba bota, apatxo. Bai da defentsa, Stanisek ez, Lander parean zeukan, eta gero baloia. Izan da, 2 minutu Stanisei? Bai. Ez, baino gaina, Lander gemati aurpegi. Bueno. Beste espulsio bat, bosgarrena. Stanisen bigarrena. Hori da, Stanisen bigarrena. Eta hori bai dala azpimarratzeko, Erne. Horlakoetan jokalari zetaraino atxantatze da. Karo, azkenen eske olako partidutan hainbeste jokon dauna zintza atxantau. Dana eman behazu. Hor egiten dutena da, tekniko arabera, beste jokalari gatabako bukaeraino, Stanis ateratte. Urtzi, Otegi! Ze hanka atera duen hor, dena alde zunean. Lander, Lander, barrua! Zortzina, jaun Andreok.
zortzi Tolosa, zortzi Gijon Jovellanos. Ez da agertuko, aktan, baino urtsin gola izan da. Ez da agertuko, baino. Hori izan da, dantzari hanka. Teka! Zein gindu. Bagaude. Bain, beste naizta bat gutxiokin egon, baino... Langa, kontrara esan bagatoz, aurretik partiduan lehenengoz jarri nahi dugu. Erasoan Larra, Aitor, Diaz de Serio. Tabarrura. Bueno, haizea gure alde azkeneko 2 minutu honetan, Lau eta utxiko partziala, tonto. Bai. Azkeneko 2 minutun haizea gure alde, Zutoina gure alde, epaien erabakiak ez daude gure alde, baino ondo goaz. Taldea da bere martxa. Wow. Haze suspensioa eta jaurtiketa erakutsi den hor Iban Alvarezek. Bakoitzari berea, txalotzeko jaurtiketa izan da. Hau ez da lotxatzen, ez? Golona. Bederatzina beraz. Eta 20. minutua oraindik ez. Partidu bizia. Ritmo ikeragarria. Eta kontutan izan berdeu, Ruiz Gaztula jolastu behin ikan atakian. Ados, bada zerbait, Defensan bakarrik. Tolosare bai, bere kontra zeukan defensa guztia. Hori ere pentsatu behar da. Orduan hasierako defentsa hori igual izan liteke horregatik, ez dakit. Litekena da, Joritz. Lander. Eta eroso igual. Hortxe egin da, Bai, ez da. Ruesga da, Gijongo batetik izarra eta bestetik golegile nagusia da urten denboraldi honetan, eta argatik da orain gozitza tarrigarri ark erasoan ez jokatzea, baina bestelakoan hortxe daukazu, bosta, erdian, defentsa erdi hori nolabait ere josiz. Ze baloi hau zidien ordan iri! Eta hor! Larrañagari eman barzaio golerri! Eta Dani, Mendinueta! Alde honetan txartelorik. Hori kamisetatik. Ze ondo Dani. Dani Lotite Mendinueta. Lotite! Ze pase eman dio Larraña. Amarreta bederatzi honen bestian. Aurretik berriz ere. 20. minutua, 21. beteta lehen zatian. Sinistu behar da. Emozioa bor daukagu ikuskizunik edagarri eskentzen ari dira bi taldeak. Eta gainera, geuk ja azken ikutua. Zutoinak gurea. Ortiz, badator bestaldean Aitor eta Lander. Tabarrura. Utxartea. Utxartea eskatu Alex Cortinak. Sergio Cotelok. Bai, haize gure alde dago, azkeneko minututan, Kontutan eduki behar da, hau moralki oso importantea da, Tolosantzako. Berun zehon da, eta buelta eman dio gora. Errepaso askar batean eta norre berandu sartu da lima da emankizunera. Oso une kritikoa bizitu ditugu. 5-8 kontran izan da Tolosa. Egoera gainera oso makurrean. 3 kantxako jokalari, 4 atezainak gehitu ezkero bakarrik izan dituelako 3 espulsioren erruz esango dugu. Hori jakin dugu nolabit ere gestionatzen, kudeatzen. Zorte pitximat alde, ez dakit nik uste kemena asko erakutsi duela Tolosak. Azkenen... Eta honen bestean begira orain nola gauden. 8 eta 5 galtzetik, 11 eta 9 aurretik egotera. Azkenen suertea konsekuentzi bada, ez? Baukezu ez, baino zergatik dan suertea. Lanen konsekuentzie. Taldea sinistu du berangan, egia da gu hemendiken zerbait, ez dakita, zerbait faltan botatzen nula, gure ritmoa sartzea, ez bakarrik eraso baizik eta defentsare bai ritmoa esarri behar da, eta hori faltan botatzen nun. Baina behaiek sinisten zuen berangan, eta segitu indu bere lanakin, nahiz eta epaiek esklusiok egin, eta bai da, azkenen suertea, konklusioi, bai da, bigora eta optimista tope. 11 eta 9, ala izan behar da. Bueno, Gijon erasoan. Orantxe berreskuratu dute, falta zuten gizona. Eta ez da txikina etorri gainera, hori nabarmentzeko. Hazen mutilpuska, Paulo Rionda, 3 pivotea hor. Baloia lantzen, Gijongoak ere ideia gabe geratzen ari dira, eta hori seinale hona da. Zer ondo, Zubiria Stanisen postue bai, atea da. Beritzat lehen minutuak, Asier Zubiria. Eta oso ondo hasi da, bigarren defentsa berea. Eta oso ondo, defentsa politia beida berriz, zein darra dauke. Oso ondo Asier, txufatuta. Andonire bai atea da. Biazen partez. Beraz, hortxe, batzui deskansu eta besteak,
berea sortatzera auketek, oso ondo urtik. Bagatoz, Andoni, Zubeldia, ai, egin dio baloi horrek, lastima. Zaila zen, baloi hori lotzea, eta ez du lortu. Bai, zaie, baina eskatu behar diegu ez galtzea, baloi hoi. Errekuperatzen orain bere lekua Tolosa eta lortu dute Auspoa eta Bihotza. 120 daukate oraintxe bertan. Une garrantzitsuak, Eta berreskuratu da lekua. Eta une garrantzitsutan, behize, atezaina, taka, Aizman, atea zaigu. Boi. Defentsa politiak, atezaina beti agertuko. Uaba! Eta penalti. Bai. Da, 2 Andoni minutu nahi gau, Zubeldia. aitzean ikuteagatik. Taki, bai. Bai, lastima. Horengo arauak ola die. Estremo ezin da ikutxo aizean danean. Eta gertatu da, eta honen bestean, epaileak erala Andoni Zubeldia, amorru betean dijo Andoni Zubeldia, horre epailea bien bitartean, erabaki hartuta, dena esan barbalima da, bai, barrutik gainera, eta airean dena. Bueno, hementxe daukago, hortzi Iglesias eta atekin Colledo. Colledo jauti. Otegi! Jarri, zutik. Hau. Guazen, dena zutik gaude, armaietan ere bai, Urtzi, Otegi, Aizman! Irun Power! Ikerritako komentarioai apuntatuko, A ber, beste aldean pitatzen duen. Gertatzen den, hori da. Ona. Hortxe, guardar como emango jot, eta... No, beste behin, apostua. Atezainik gabe utzi gure atea eta 6ko erasua egin. Beda, zulu idie eta... Zulu, ni, Dani, hori da. Ea ba, berriz ere horri ikusiko dugu. Mikel Zulogak, baloia jarri, Larra, Lander, Jaurti, Eta aldaratzea! Barrutik. Aldaratzea barrutik hartu duela. Galdetu barko jo gero duke ahi. A ber, nola, zergatik hartu nola aldaratzea, bera bakarrik zeon da. Gu hemen oso errez ikusteik eba. Hoi ba, hor tensio horretan barruan horrela egonda, ikusi da baloia neure, eta heldu hartzi bat, ba heldu. Gola poliki izango litzak, hor. Keinu eginda eta ondo sartu da baruraino, erdiko pasillo ikusi duelako. Eta txartela hemen. Ai, lastima. Hirugarren guaia, ez? Txartela izan da, gauza den bezala, bai, Hirugarrengo txartela uste. Hane bai, beste aldene bai. Hemendik aurrea 2 minutu dena. Suposatzea. Hortxe dator. Bueno. Amaika eta bederatzikoan. Etzen baurruti, Jesus de la Puente que ez du barkatu. Chuso, para los amigos. Chuso de la Puente. Lehenengo gola, arentzat. Bai, ondo asmatu penalti hori ateratzeko, bai. Erantzunkizu eman dio, Urtzik ikutu egin du. Bai, baina. Horretan geratu gara. Amaika eta 10, don't worry, mate. Horretik ere barruan gaude, aurretik gara. Amaika eta 10 hori, horren gestionatu egin behar da. Iker Ortiz, ez da usartuan. Zarra, Joritz. Erditik itxita zegoen ja. Ufa, eta Igurtzia jaso du, Ruesgak eman dior, Igurtzia, Joritzi. Beida, Bai. Nola sartu dian eskua. Baina horpegin eman da 2 minutu. Hemen Tolosai 2 minutu bota jo testan isita. Atera kontuak. Ez dago ez, aldo erdik taula rosa, Oso Joritz eta penaltie. Eta kalea, hau kalea izan behar du jazta. Ruesga bera. Bueno. Eta Ruesga gero Joritzi begira geratu zaio, zerbait bila, ala? Bai, azkenen... Hor nola sartu dio eskua. Eta hortxe dago Joritz bera erantzukizun hartuta. Lehen erratu dugu, lehena bigarrena asmatu behar dugu. Joritz! Ez hirugarrena da. Bat eta bat, dauzko gorengoz. Joritz, barura! Joritz, goikoetxea! Ez du barkatu, Magikek. Oso ondo mutila, sinistu, venga. Neurketako lehena Joritzentzat, berraugu, Joritz. Magia punto hori. 3 penalti jaurtita, 2 gauzatuta. Pablo Fernández, baloia mugitiko eskatuz David Plaza. Bera David Plaza, Fernandezekin Fernandez aireatuko da, ez? Bai, orain berriz dator bila. Utzi oso ondo. Urtzik itxita zeukan hori, horretzen pasatzerik. Eta defentsa oso ondo, Oso ondo. Atezainen esaldia. Si va fuera, dejar. Argi dago. Oso ona. 12 eta 10 jaun Andreok, 2 goleko renta daukago eta errasoa gainera geure alde. Oso ondo Lander. Urratxak, bai. Azkenen, urratxak ez dio. Eldu diola. Sateu. Batzutan erasokon eta fintatan da rekurso txiki hoi bai baukeu. Beste eskukin heldu eta... Epailen galtzetan jartzen naiz eta hauek ere. Zurtan hona zea ba. Zaska, arbazak. Beraz ondo Iker. Iker! Barrura!
Ortiz! Erason, guain bat gehiago gaude, bai. Hiru goleko errenta. Aprobetxatu Baina ikusten eroso guain. Ez dut ikusten talde bat urduri, bez, lehenengo minututan tensioa esan deula ez, gura izakinen moztu zeiken, guain ikusten taldea erlajatuta, disfrutatzen bezala. Beriz iratzera ingo du esan barka, Iker? Ez, guain urduri darenak Gijoneko diela. Arbitroak egiten, eta urratsak egiten. Eta kontrarazoan aukera, hasik ez, lasai, Aitortxo berak ere esan du, eutxi pixka bat, orain tempusak euk markatu behar dugu eta. Eroso gaudeta. Atera kontuak, eta berez, gogoratuko dut, 5 eta 8 kontran egon garela, alegia ikusi partziala. 8 eta 2 partzial bat alde, arrezkero. Izugarri, Joritz, Eta Iker. bakarrik berez ere, Beize! Wow! Buruarekin, zorbaldarekin, ez dakit Oso ondo eman dio, baino Kastelaok. Hoi, Gatovski jauna argituko Oso ondo dugu. utzilio leku guztian motzean. Tori, zeuretzat, ikusteakon. eskua, bai, wow, ze ona. Keinu tekniko ikaragarria erakutsi du, beraz. Kastelaok. Xixon. Beatea behar bost batera. Odolu ustuta, Xixon. Egunen zaio. Geure, urtzi. Lasa Aitor. Lander Casado, bera bakarrik ainazka. Oso. Daño. Lander Hori kamioia. Casado. Gelditzen du modu. Eta Amar. Abiadura handiko trena Usabaletik pasatzen da. 2 minutu, bai, laizte pasako menda. Alako batean. Oian gutik ez dakit baina. Baina Usabaletik gaur, demostrazia. Lander Casado. Ater barri dut gero estadistikak atxen aldea, baina noker ezpanago, ja, hau, 6garrena. Bai, niekala kontatu ditut, bai. Man of the match. Erainkortasun aldetik, eta atepean urtzi Otegi. Bakoitzari berea. Venga, xi. Hoi da, defentsa hoi. Barrura, eta Da, honen bestean bolada ratxa hautsita. Fijatu baldin bazeate, guain galtzen dihoaztela, Bai. atezainak kendu, eta 2 pivote sartzitu, Hoi da. Erdira kargatu. Bai, sisteman jolasten duela. Bai, oso ondo Iker. Bai, bi pivotekin jolasten du, desoreka batzuk sortzeko. Azkenen fijaziotan da jokalari batek atea behar du, eta hor atzen beti gelditzen da. Lekutxoren tarte bat, Hoi da. Hoi, Tolosa oso ondo idio. Ez aldao pari hor. eta hoxe, esaten behar mendi. Bai, zazpi jokalari. Ikusi kamiseta. Mendi nuetak ez du erkatu, ba. Ondo. Arrasateko irie. Ia kamiseta gabe. Berriro, atezaina Izan barrua. da. Bai, Alesekin 5 bat jolasten duela. Hori da. Laguntzak asko, inbardie. Azkenen gure bai, desoreka lehen esan du, ritmoa esarri behar deula defentsane bai, hau da ritmoa esartzea defentsan. Wow! Ez zuen urruti urtzik, baina ze zartada eman dio nor baloiari. Kontra, Joan Azkar, Lander Casado, Kukua, Iker. Suerte pixkarekin, baina... Kastelao, bizkarre zen oraindik. Iritsi gea, atezaina baino lehenago. Lehenago. 16 eta 12ko ikusgarria izan da mik-mik. Zer egin den jokaldi hori. Tolosak. Baina oso ondo dago, erantzunakola ematea, Azken 10 segundoa, Gijon, erasoan, baloi hori, utzi! Bota. Eta... Ondo zaitu da Iker Ortiz. Horrela amaituko dugu. Lehenengo zatia, 16. Tolosa CF eskubaloiak. Xixon Jovellanosek, amabi, lau gol aldeko errentan. Espero gendu, olakorik partida nola, ikusita nola hasidan partidue. Guain, deskansoa eta atxedenaldia ikustea lautik gora, ostra, ez duke apostu ingo, baina, amesteko. Iker Galarza, talismana. Bai. Gustura ez da. Ikusi behar dugu, guaindikan ez da bukatu, baina batez ere partidu bukaren izangoa klabea. 5-6 minutu faltan hortxe baldin bagare justu, moralki bi ekipok flojo xamar ibiliko dire. Batek diferentzia ona baldin badauka, hortxe dago koska, horrek ere emango du partidua. Ez dut agorrero izan baina Zarotza Menabarren kontra ere horixe gatu zegoen azken 5 minutuetan golik ez, eta anataskauta geratu ginen 20garrenean. Ea gaur ez ziren alakorik etatzen, horreikoz 4 goleko errenta alde daukagu, hori, noski geuria da, eta inork ez zidu kenduko. Atxeen tate txikilo hartuko dugu geuk, laizter utzuriko gara bigarren zatiarekin, orain artean bezala gozatzen jarraitzeko. Horregon berriz ere, 28 kanala eta geurekin batera Tolosa Eskubaloia YouTube kanalean. Gero arte!
Tolosako Bazarramianon Gabonetako oparietan pentsatzen ari gara. Opari bila ari bazara, Bazarramianon zure ingurukoentzat oparirik onena aurkituko duzu. Tolosako Korreo kaleko 44. zenbakian, Bazarramianon. Arsuaga bizikletak. Mendi, errepide, naiz paseorako txirrinduak zure eskura. Puntako material eta osagarri ez gain, aholkularitza pertsonala, tailer zerbitzua eta estudio biomekanikoak ere egiten ditugu. Bisita gaitzazu. Ronte, iaen urteko esperientzia osasun arloan eta 4. belaunaldia lanean. Osasun esparru zabalean adituak eta gaur egunera egokituak puntako teknologiarekin. Ordutegi zabala eta langile profesionalak zure zain. Tolosako Korreo kaleko 20. Ronte. Euskeraz bizi! Ibarrako udala. Maritxu konponketak. Animatu eta jantzi zaitez Gabon hauetan baserritarrez. Zure gustu eta neurrira jantziko zaitugu. Zuretzako alkandora, galtza, osagarri eta gona berezienak ditugu. Maritxu. Tolosan festa gastronomiko handiena. Tolosa txuletaren sorterri. Txuletarik onena Tolosan parrillero onenen bermearekin. Aparteko txuleta Tolosako zerkauzian. Abenduaren 6tik 8 txuletaren festa Tolosan. Etortzaitez Tolosako zerkausira eta gozatu menu ezin hobea. Aurten ere zizka-mizka koska unea. Eta honetaz gain, hitzaldiak, otorduak eta berrikuntzetan behi txuleten kata eta gintonik lehiaketa. Hartu lekua 944-6 telefono zenbakian edota tolosaldea.eus webgunean. Dionisio Ormazabal, erekuntzarako materiala. Harri naturala, zeramika eta parket laminatuetan aukera zabala. Eta nahi izan ezkero diseinuan aholkularitza emango dizugu. Tolosako Nafarroa bidean eta Anoetako industrialgunean. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
Arratsaldeon beste behin Usabal kiroldegia, Tolosa da irudietan daukazuen kantxa hause, horre Tolosa Eskubaloiako jokalariak, Andoni Zubelde Usurbildarra tarteko, elkarrekin animatuta daude hauek, Lander Casado etorri zaio, posteko eman dio, giro oso politian orentxe bertan, jokalariak alde bietan, markagailuak erakusten duen aldekotasun hori, seinale, 16 Tolosa CF Eskubaloiak, 12 Xixon Jovellanosek, salkapeneko azken bi talden arteko dema zuzena izaten ari donetan. Joseba Armendia txamako, guztu gaude, relajatuta ez ordea. Ez. Zergatik ez, pelikula hau zenbat aldiz ikusi dugu Aitor, hemendiken. Irabazten, sensazionakin, da azkeneko minututan, giputxik gea, azkenen nortasuna hoxe daukeu, ez? Beti frenomanokin jarrita eta pikin bat bestera bat marko bat. Gaur, bai. Iker Galartza gatok gaur ere debuta egite lehenengo zatia ondo pasatu dugu eta denok gaude ilusio puntio horrekin ezta eta atxeen aldian hori somatzen da hemen. Badirudi, denak hau txikierekin esaten dugu, baina badirudi. Bai, egia esan ematen du giro atletikan, Tolosa giro bego daukela, Gijón burumakur ematen du daola, eta ber aprobetxatzen den hori. Azken finen 30 minutu falta dira, eta 30 minutu arte. Ez 25, 30. Ez dago hori da, ona puntea. Ez dago hemen inondekin ere erlaxatzerik eta ez eta tentsio puntio hori ere galtzerik. Eta hortxe, Ales Nogez eta Aitor Aranbururen inguruan bilduta jokalari guztiak elkarri. Aupada eman, animo eman eta prest berriz ere. Bigarren zatiari ekin eta horien arteko pultsu horri eusteko. Bueno, lehenengo zatien bat destakatuko balin badugu Lander Casado a 2 golekin buru dabil eta Urtzi Otegi, hori zetran indoan ATP-a Nikela Garri, Bai. Aitortxore defentsan, pin bat motel ibili da lehenengo pusketan, baina gero oso ondo zentratu da, Stanisekin laguntzakin eta gero bigarrene Asierrekin, Aitortxo oso ondo zehatu idie pareja bezala, erdialde hortan eta zentratu azkenen ondoriok, atezainak gelditzen zula. Lehen zatiaren laburpena, erraza eta azkarra izan delako. Hasieran dena kontra zegoen, espulsio asko, markagailu oso kontran, 5-8 galtzen, eta gero arrezkeroztik etorri da iraultzea. Lehen berdinketa etorri da amarnakoan, eta arrezkero Tolosa ja egintari jarri, eta esan bezala 16 eta 12ko honetara iritsi arte. Tolosa hain zuzen ere ja, bigarren zati hasi denean, erasoan. Joretz, Maile, Goikotxea, jaurtik eta egin azkar, bukatu nahian jokaldia, eta orain, kantxeratu berri den atezainak, eta hori Jose Kardin azpimarratzeko da, atezain aldatu dutela, eta honen bestean, beste zerbait bilatu nahian bezala edo, ez da, Xixon? Bai, 16 gola sartuta azkenen normala izaten da. Gola asko die atezain batentzako alde zati batian, azkenen probatu barra beste atezainare bai. Ibalia larzutzeko zorian, Iker Ortiz! Galetik etorri den baloi hori ondo probestu du, eta ez du kukuak barkatu. Bida goierritoka inontzitonen, detaile teknikoa, egon da oso larri baloiakin galtzeko zorrian, ezkeneko momentuen taka, nola... Kamura! Ze detaile teknikoa Ortizei pasatzeko, oso detaile polita indun, Eta ikusi niko nuke oraindik ere, gero aukera balin badugu, urtziko roina esatu duen edo ez, baloi horretan, Baina fijazu zaitezte guain, bigarren ez, Fernandez hori lapurtzen saiatzen ari da, baloiak. Bai, galdu inde, bai. Eta hausi eragin du. Bai, beda, hor dakezu. Ikustagun, nola ez ez? Ez du ikutu hor? Baina, bueno, bea hor dau, urtzi izan da. Hori ba? Zuek esango zen, noski, zeu ez eta hemen balio dutenak. Eskerrik asko errealizazioari. Hau da lujo bat, horrelako errealizazioarekin eskentzea, hemen zilarrezko horrezko mailako etxeko partido beki guztiak. Eta eskerrik asko hor zaudeten guztioi. Zelan aiten duten, aukera mateko bai Italin, adibidez ikusteko olako partiduk eta Irunen eta edozein tokitan olako espektakuloa gerturatzea, gure etxetara eta eskertu beharra dau, ondo urtzi. Biken gero, Dani Mendinetek ere ondo defendatu du hori, eta Aitortxok lanzatu dugu gero karrera, hasi larrainak erabaki duen arte, bazen lasai. Fijatu pixkaten, guain atatu dena txuso atatzen den, Casadoren defensa egiteko, indar gehiago emateio, guain kasu honetan ez du atea, baina guain arte ateatzen izan, kontatu hielako azkenen Casado dala azkenen gehien atakatzen ari dana. Eta ure izteko, hori da, Andoni Zubeldia, Joritz, Landerren mugimendua hortxe dator, Lander barrura, jaurtik eta bai atera du. Bai, hori behar gendun, sistema pixkat, azkeneko bi erasok
baloia galtzeko justu ibili geha, eta bueno, sistema pitin bat, gelditu baloia, guk erritmoa jarri, eta berriz oso ondo. Eta Joritz berriz ere baloia mugituaz eta eskatuaz, jokaldiak, opa, bera jaurtik eta bilatu du. Egurra, aldaratzean Dani Mendinu eta ez. Gelitzeko noski epaileak, baina Joritz hor. Hoi penaltia da. Oinaz ez. A ber, aukera daukeun errepikaminea ikusteko, baina Dani aldatzea hartu baldin badu, eta botatzeko aukera auki behar. Bi, hiru, hoi falta izan da. Bai, hori azteko eta ben. Eta gero aldaratzea, bi jokalari daude barrun, eta hoi penaltia da. Lehenago nik uste, Danik heldu aurretik ere ja adierazita zeukan hor epaileak, iruditu zait, eta... Dani marra zapaltzen hartu du baloia. Bale. Ixilik ordu. Baina hartu du, Hemen, Iker Galartzarekin eta Joseba Garmendiarekin komentarista egile gaur. Dena da hemen, lujo bat. Eta ez esanik ez gaur bukatzen bali badugu 2 puntuekin etxean. Penalti bai, azkeneko momentu negultzakara. Hanben itxubeldiak. Oso azkarra da, Eta penaltia jaurtitzera, lehen azkena jaurtitakoan asmatu egin duelako. Luis Javier Sanz, oso azkarra, Txabo, ezta? Bai. Hor da, Urtziren aurrean, asmatu dio Urtzik, Txabak barrura. Txuso. Txabo ni, Txuso. Txuso. Fijatu zaitezten nun jarri duen, noen defentsan. Landerrekin. Ez dakit, indarragatik agian igual gelditu dezaioke, baina veloziadengatik... Indarrengatik izango. Indarrengatik, baina veloziadea Landerreko ona hori du ordea, japatetik eta bestera, dita batean tximista bezala mugitzen dela. Penalti. Hau nabarmena zein da baiet. Ruesga eta Joritzen artean ni uste gaur. Bai, zehose, hemen txipartak kargatzen ari dela giroa, bai. Ikusi, Ruesga bera ere nola joan zaion oraindik ere buskan. Joritz azkarra da hortako, badaki zein pikatu behar dion. Joritz! Buru bainetik. Magia behar dago, Joritz! Keinua. Bai! Ze ondo. Joritz! Goiko etxe barura! 18! Ondo, Joritz, ondo. Joritz goiko etxearen gol horrekin. Jokalari bageio, 18 eta 5 goleko errentan berriz. Bai, horrekin jolastu behar du, azkenen superioridade batekin, atezainak entzen du superioridade, lehen Ikerra aipatu duna, bi pivotekin jolastea, baina Alesen erantzuna da 5 bate ateatzea, zertako, transizio ikentzeko. Hor mugimendurik apenas, indarra bai baino. Eta bai, ze defentsa polita. Oso ona, pasio horik ez dute horrendik ematen, lastima antxe aukitute txirrikitua. Bai, Andoni atea da, eta desorika sortu du. Atea da, loia lapurtzeko nahien, baina ikusi dezagun, baina gehiagia. Eta horra Aitortxoke, gero esan dio, Andoniri. Arpegin kontatu zen, Bai. Zer den, azken batean, txak pieza txiki bat mugitzea, aldakotan desorika sortzeko. Eta hori da maila goreneko partidu batean gaudela, erakusten duen zerbait. Oso kontzentrauta egon behartzea denbora guztin, Larra. Ze ondo, Larra. Lander. Restu, barkatu, Lander, Casado. Oso ondo, fijatzen du Larra. Bai, berez, Larra ez da zentrala. Larra bere jokoa da lateralen jokoa, Eibarren hola erakusti zigun, da nivel bat, izugarrizko nivelakin ereintzane bai. Baina lateral postuan, ze gertatu da, aurten honea etorri da, eta gauza dien bezala, zentrala jarri da. Baina eske ikusten nahi deu, Larra paperoi hartzeko mohun da, hola? Eskubaloia dauka. Oida, bai, oso ondo ikusten du, bere patxaran, bere pauson, bere veloziaden, baina oso ondo ikusten du eskubaloia. Hoi erason. Ondo Urtzi. Eta Urtzi. Urtzi, otegi. Gero epaileak erara egin duela hoxi pena, eta kexu ziren, izan Andoni Zubeldia, izan Aitortxo, kexu ziren, bagindu zen esan ez duezela. Bueno, Montilla, geutxi, Lander Casado, kantxeratu berri, eta gainera, aspotu egiten ditu bere kideak, bere lagunak, Joritz, Larra bera, Joritz, Lander, mugimendu alena Ikerrek. Bigarre pibotera, eta guain bi bat. Larra, erditik bagatoz, Lander Casado, itxitazunan penalti, berriz Ruesga barruntzeon. Ez bakarrikoi, baizik eta beak gelditu indu. Gaurko misterio hori da, Ruesga erasoan ez da ari, defentsan ari da, eta defentsan egurra banatzen ari da gainera. Erraroa erasoan ez egotea, bere egunetik egun ez da, ongo seguramente. Nabarmen. Ziurenik ez da. Horrega bilatu, bai, lastima. Oso asko itxi da Andoni hortan.
Inbarkozun, pikin batek gehiago zabaldu, tokie bilatu bere... Asier Zubiriak ondo geretu du hor. Oso ondo defensa. Horretan. Ze ondo, bera zela gontzak. Lau baten gainean, hori da gaurko ikurra, ez da? Bai. Ze sartuta dagoen defentsa. 19 eta 14 eta segundoak, minutuak ere, geure alde. Ari dira pusenak aurrera egiten. Hore esan behar da, eta, bolta mantzazu, nahizun aldea. Hori da. Bueno, ez da gugurain behar baino gehiago berotu behar dugula asuntua, baina gaur ni uste dut oraindik ere 30 motza egingo zaizkigula, ikusiko duzu, gozatzen ari garelako ja. Sufritzen ere bai, deno esan mango baldin bada. Egala, eta urtziko ondo itxidu, eta honen esan txirrikiturik aurkitu ez, eta Iñigo Álvarez Etxarriren akatsa eragin du. Lehen esan dugu ez, atesaina urtzik lehen ikutu indu, ezun ikutu, ikutu behar aldu gelditzeko. Hemen edako bat, ezain bat gure ondon, ikutu behar aldu atezain bat baloi bat gelditzeko. Presentzie, bera, ez? Urtziko idauke ez. Bueno, komenta dut, si va fuera, dejar. Hori. Azkenen urtzia da tostada jaten beste. Nola gainera. Bueno, Mendi, venga, bagaude ja mugimenduan. Opa, Lander Casado! Oianguko dukia. Ta-ta-ta-txan! Galoi guztiekin gainera gaur, Irukoa. Bera, Illo txintokeaino elurrekin jaitsi eta barrura. Just, goxo. Eta presko, nego bimada, esan zazue. Arrotuta gaude, Bai. 34. Merezi deu, pikin bat, 34, 6 goralde eta olatuaren gantorrean gabiltza gozatzen. Eskufrena era bat kenduta, Bai. Urratxakon. Ondo aitortxo, Gogoratu zelkapenean, Tolosa azkena puntu bat, Gijonjo Avellanosek 3 ditu, honen bestean eta gaur Tolosa ebaziko balu, 3 punturekin leudeke bitaldeak alabiak. Baina Tolosa aurretik. Elkarren arteko norgeioka zuzenagatik, hain zuzen. Bai, blokeo beharra indio, pivotea ia asierren horren. Beraz, horri ondak ez du barkatu, kontra azkarrean gatoz, hor Tolosa. Jazta, laketak, gelditu baloia, eta berri zehaztea. Ioritz, goiko etxea. Galia mugitu zorain Larrarekin, Lander Casadorekin. Bere horretan ari da mantentzen alde Senogez, funtzionatzen ari delako taldea. Orain Aitor Diaz Ezerio egalera etorrita dago ordea, orain Iker Gora! Suspentzia oso nazen, ez zeukan kontrakorik, baina notezaina ere zerbaitetarako dago, eta... Oso urrutitik, botau. Eta argiratu dio baloia utziri, nola sartu duen orain kontrabeso horretan David Ortegak ez du berkatu Gijonjo Avellanosek, azkar korri egin dute. Bueno, 2 eta utxiko partzialtxo bat, 26-ra. Min hartuta horpegin. Antxe ikusten duzu hor pantailaren ezkerraldean, Juantzaio epailea, Lander Casadorekin handago Aitor. Diaz de Serio. Muturrek eder hartuta nonbait. Eta berez ere jokatzeko preseta moduan. Begi ondoan ea zozerrote dukan Landerrek eta ez honek, listo. Berez ere kantxera. Lander Aitor, Ioritz, Larra, Iker Dani. Olentxe bertan, eraso honetan protagonista. Oso pozik gaude, baina ikusi deu gure fallo bat, behaien gola, Ez daude markatzeko. Gol politia gaina. Oso ondo biatuta gaina. Larra, Lander. Zelana Dani, Lander, bai, egurrean dabile eta hor buskan. Lander Casado ondo itxita. Aitor. Bera Dani. Baina Dani blokeo. Hor Dani blokeo izan da lana, Ez que Diazen suspensioa zoragarria. Mutilek ikusten ez dela nahi ikustarazen diguzu, eskerrik asko. Txuso junda Danekin, da lekua hor. Iker Galartza eta Joseba Garmendia hemen. Komentariste egile. Zuzeneko emankizun honetan ari gazaizkizue denboraldi guztian etxeko partiduetan egiten ari garen bezala 28 kanala bidez eta Tolosa eskubaloia YouTube kanalaren bidez. Urtziren esker eskua hor. Edo ukabilek esik esango nuke. Da, esklusia? Esklusia, asierrentzako. Ez zio ezari, Gu hemendik hola, zuzenen ez dugu ezer ikusi hola rara, zatik bea oso ondo jaurtik eta politia indu baina. Bai. Oso nahi zen da gainera. Aizen bai. Baina, fijatu zein jeste jaurtzi bakila, luzera bota behar duela ja. Obeintzat itxoiten da hola.
Eta gero, zeuek esan duzuena, ez da, gainera baduka alako pausa momentu hori bezala, ez? Momentu zen bat esango genuke, eta txak, esku ateratzen duan. Oso ondo definituta. Urtzi, eta momentu zen, eta Eisman. Bueno, Xixon, Erne... A ber, superioria nola jolazten duen. 26 bostez ari gara aurretik, egaletik, bikaina. Bere martzaio, David Ortegak eta nola ospatu duen gainera, amorro betean. Bai, azkeneko bi golak bea sartu ditu eta nola gaina. Bai. Gaina egalekin asko jolasten dute, gaur 24 asko botatzen nahi da. Bai. Iban Alvarez asko botatzen nahi da, baina azken finen egaleta asko eramaten dute baloia normalian. Beda, inferioridaren Alesek baita postua indu atezen aldatzeko. Joritz, Lander, Joritzekin. Opa! Barura zetorrena. Dana penalti eskatzen. Bai. Dienak epailari begire, tak dira batean. Danak ez di izango ba? Bueno, urdinak. Berriz ere, apustu horretan, atezaina aulkian utzi eta seiko eraso egiteko. Joritz, Landeri begira, orantxeia atezaina dutute bitetan, eskuarekin azteko eta behin atezainak, Kardinek eta gero Langak. Baloia kanpora. 21 eta 17, lau goleko errentarekin, Tolosa ari da irabazten orain Gixon erasoan zetorkigun. Lehen aukeran ez, bigarren aukerarako, freskagarri erasoko jokalariak, eta Gixon berriz ere eraso armatzen. Hor ari da, aginte makilartuta, Javi Sanz, barura zetorren ez, egalera ikusi du Ortega ondo! Ona urtzi, bikain. Eta lasai. Ze bizia ematen nahi, beda, lautik hiru jarri behartzien. Hore! Behaiek beti gora dijozte, eta urtzi atea itxi, krisketakin. Hemendik etzea zertuko. Haundia. Eskerrak. Urtzi Eisman Otegi, letra larriz, man of the match. Impresionante. Joritz goikotxea, Larra, Dani Mendinueta. Dinamismoa dago hemen. Larra, Lander. Barkatu baino txartela izan behar du. Txartela, baino... Jokaldi berdinen, bi aldiz. Puntu batetik, eta gero irua aurpegin eman dio. Bai, azkenen, Jovellanosek beste zerbait bilatu beharko, ez? Beste zerbait bilatu behar du, kiziotik atea behar du Tolosari, zatik Tolosa oso zentratuta dago, momentu ontar partidun, eta beda. Baina aiatzeakoan, gero... Beda, zeitxusia. Rionda gero aurpegin gotzio, jota geho, hors jarraitzen dio, eta atxak. Igurtzia. Ufa. Bueno, animo mutiak. Bidez ekinetik, honen bestean. Geurean segitu behar dugu, papera galdu gabe. Joritz ez da jokalari bat iskutsatzen dana, Larra... Ze pausa. Ez da usartu, bai. Fernández ya mareatu du, baina orain galera Iker Ortiz. Eta barrura! Kuku! Oso totaldea. Gure garrantzitsuak, Baina gora bota dizkioten baloi guztiak gelitu ditu, baina bera ez. Hangakin okarrago ibiltzea. Bale, destifratuko dugu eta honen bestantaka emango diego hori. Kodifikatuta, Azpere Tolosarrei. Oso ona. Fernández, suspensioan eta... Bai. Eta... Bai. Nik uste baita falta izan dela, Aipaiek asmatu indue. Asierrek esaten zio, lehenago. Emango baldin bada. Aitortxorekin eta orain, epaila bai. Esplikazioak emanez. Bai, falta izan da, baina atea behar da. Azkenen 9 metrotik ezin du eroso bota. Eta Asierrek oso ondo ikusi jo, eta usarra hundiz atea da. Eta blokatu du, bai. Hor orain erasotik, ondo! Joan Daloi hori, estalita zegoelako atea. Kras. Bazegoen, hor liatxori orain bigarren zati honetan. Urtzi Otegiren eta David Ortegaren artean. Nik uste parekatu xamar daukara da hori hor dutzi. Leku asko, bat gutxiko duteko, ez? Hor bakarri zeon. Bai. Baina urtzi aurren... Horre estremon... Urtzi aurren eukita. Hori bai. Tostada, janda. Egalera ondo etorri da. 22 eta 17. Bigarren zatiko lan erdiak bete ditugunean. 15 minutuen gaude. Iker, Ortiz, Kukua! Gora ez. Bai. Iker, berriz esan zazu, betik bai, goitik ez. Ona. Eta lehenengo zatin berdine gertatu zaio Ikerri, Motza eman diote.
motza irabazi eta asmatu atezaina. Dana, gauza berdin bezala, behiak jolasten duen. Eskubaloiko atezainok Iker daukazen pitzaduraz gain beti daukazuen ikuste plus den, ez dakite, buru eta zera hori ez, jakituria hori. Pitzadura, Aitor, oso Hor atepean egon egin behar da. Zuek kontutan eki behar duzu, jasotzen duten gehiena defensalari. Beha, ze defentsa, beida. Benetan, ikusgarria defentsa, ze defentsa egiten nahi gehan, ze entxufatuta gauden, azkenene jobeian ez daki nundik noa jun, ez daki nundik etortze zaizkion, eta bueno, gelditu behar du, eske jut litezaio partide. Gio gaina, atezainak laguntza asko izaten du horrekin. Defensa ondo baldin bai joa, atezaina hobeto, eta urtzi izan da, guainik hobeto. Ederki. Ederki, honen bestean eta Utxarte garaien gauden honetan, lan erdiak, bigarren zatia, 5 gol aurretik, dena esango nuke, Olentzia bai alde daukagula. Hau, gaur, lotuta utzi behar da. Hala izan barko luke, baina nahi norbaitek argitu barkoit, aber zergatik irabazten gauden bitartean, zergatik denbora hain motel juten. Eta galtzen nahi geaneran, zergatik denbora hain azkar juten. Zer misterio dago. Jakineko nuke, esan Iker. Barkatu, Guain Utxarte eskatu dutenak Gijoneko izan die. Guain mozten baldin baizkiezu, beste 4 gol sartuta, fuera, jazta. Moralki, beran goie. Matematikak, bai. Baina eskubaloia... Ez dago zer ikusirik, ez? Baina bai, konfiantza, guzti izadoz. Bueno ba, Xixon, erasoan. Pasibo. Bai, Bi. mehatxu horrekin daude. Junda daude partidutik. Ze inozo galdu duen, bai, baloia hor. Partidutik junda daude. Ortizek ez, Sanzek. Aipatu dezagun, Eta Utxartetik bueltatu eta horrelako zerbait egite, ez da oso adierazgarria, zerbaiten adierazgarria, noski. Igual pasibo batzuten, espero igual, baliteke, ez dakit. Baina pasibo sartuta zeuden. Bai, denbo asko. Aitor, Diaz Esterio, Lander, Iker, Lander, ozera, Larra. Larra, bai. Da joritzei mista. Bai. Azkenengo rekursua. Hori da, ez zerbait bilatu behar eta... Zerbaitin behar du eta, bueno, mista batekin, hau bain Lander atakoa. Horren bai, Lander, Joritzek agindu bai egiten du urrunetik, Lander, bera barrura, Larrarekin. Ai, irristekin du Aitorrek. Ondo. Lander. Irristatu inda. Bai. Gurea baloia. Heldu! Dani Mendinueta. Erasoan da. Bai, eta hor muturreko handia du. Sangre, esaten dio, odola. Eta berriz ere bere lekua bereskuratzera Dani Mendinu eta bien bitartean gerarazi nahi zuen, eraso hori Dani Mendinu eta geztu lortu. Trikimailuekin, eta orain, barrura! Ezker eskuarekin Konledok ez du barkatu. Eta gol hori lortu Asturiarrentzat 22 eta 18 jartzeko. Zen momentua irristatzeko Aitorrek. Bai, lastima. Eta gero lehia izan da, horre. Bai. Hala, izangoa hemendik bukaera, behaiek plus bat behar due, eta hoxe, hola ibiliko je. Larra, kondo ikusi du Ikerren lekua, nola atera dio narain esku hori, ikasi dio bidea, Bai. Larra bere lanea, oso ondo iten nahi da. Jose Kardinek. Politia da botatzen, eta baino eskatezaina, zoragarri guain gontan, Ara, eta orain gola. 3 etorria. Eta beren aukien ere nola ospatu duten gol hori. 3 jarri dira. Eta Alex Noguesek tita esan du. Hau pelikula ikusita dauket, eta... Ondo eskatuta. Bai. Pelikula bukaera ez zait bate gustatzen. Aldatu behar dugu. Aldatu egin behar dugu, hori da. Gidoi hau ez, mesedez. Eta lehen bailen boztu eta afuera. Bueno, honen bestean. Orain joritzen mista landu, eta bueno, a ber ze komentatzen duen Alesek. Bai, nola landu behar dugu, nik uste Alesek saiatuko ala 7. jokalari batekin jolastea. Esan nahi, atezainak enduta, eta sistema ezarriz. Azkenen mista atako jote, joritzek bai estremoa, o bai erdira jungoa, o pivotea, zuk esan dezun bezala, eta hola jolastuko behini, pentsatzet, Sistema hori erabilikula. Azken finean joritz mistan egon da, molestatzen
leku txikienen, non behar du. Orduan, ezin dezu erdi-erdien izan, o lateralean, o bestela bost bat itezulako. Osea, azkenen, o pivotea, o estremora, o zentrala baino oso atzean. Baliabideak bilatzea dena ez. Eta egia da gaur, Alex Noguez oso apustu finkoa egiten ari dela, serio demonio, gaur finala dena esan du, eta honen bestean jokalari aintzakotzat hartu eta konkretu batzuekin jokatuaz. Baina begira, oraintxe, Mikel Amiano, atera da, eneko ziganda bat ere oraindik ere ateratzeko dago, Mikel Amiano orentzat lehen minutuak. Ja, beharko zituen, igual... Iker Ortizek ere, ez, atxen tartetxo hori hartzeko. Azkeneko 5 minutu jolastu beharko dituta. Larra, Lander Casado, Lander Reglarrari... Asier Barrura! Goierriko gainontzitoa Barrura. Eta hemen Ruesga behin berriz keja eta keja. Ona, hor Goierriko konexioa esango dugu. Faltan handien artean esan dezutenak, egia esan ikusita nola hainatzen defenditzen duten, eneko ateata... Eneko zigandak utxiko luke, jautiketarekin. Igual 10-12 metrotatik botata, defensa gehiago zabaltzezu. Aukera bat izan dentzike baina. Guztiz adoz. Bueno, Mutilla, beka, sinistu. Defensa... Ondo itxita. Ondo defensa. Gorriek ezin dute orain horrezmatu txirrikitua bilatzen. Eraso, bai. Bati espirit. Baten faltan. Ioritz. Lasa, Ioritz. Lasa, venga. 23 azken 10 minututan sartzeko gaudenean. Tolosa irabazten ari da bai. Disfrutatu, gozatu ezazue, ezabeten zer lekuan zaudetela ere, emankizun hau jarraitzen ari zaretenok. Usabal kiroldegia Tolosa abendoren 3. da gaur. Denboraldiko lehen garaipena lortu nahi du Tolosak. Orain artean duen puntu bakarra hemen etxean, Bordilzen aurka lortutako berdinketa bati esker baitauka. Zorian, oso gertu, maiz izan du. Eta gaur nik uste, liga honek eta eskubaloiak zordi hona eman dizariokela Tolosari! Zapaldu du baino, golpe frankoa falta. Baina nola bilatu duen, Bai, patxara hundiz, ikusi beste behin. Gauzat gustatzen nahi zait Tolosa, beste gauza bat gaurko. Berriz ere bere bila Zuluren bila. Orain nengoen basaten zuen, Kontrarasoan, Txixo... Aizman! Usabalzutik! Urtzi! Otegi! Ikustazu eta gozatu errepikapen honekin! Aizman! Mutua gelditu nahi. 23 babestuaz. Hona atera duena. Garrantzitsua gaina. Oso. Aitor Diaz de Serio. Lander bila gehiagi jan egin da hor. Bai, pazientzia behar deu, pazientzia behar deu. 6 paso. Larra, horti. Ez. Nola babestu duen bere posizioa. Ze ondo babestu duen bere posizioa. Mikelek. Bai. Bai, momentu hortan pazientzi pixkat behar deu. Eta Lander Casado, bai. Karranpak alambreak eta... Ikerrein hitzak hartzitut. Agian igual leheneko bateko haingo erasontzako ez dakit probatu, ez? Aps. Bai. Mas, nik uste hori da, ez hanka pelota tenkatu zaiola hor Lander Casa hori. Ezkarra gehiagaz azpimatzen ari, baina ritmo biziko partidu ari gara ikusten, Bai, gol asko ez dago. Baina, zatik zea die, bi taldeek gol gutxinak sartzen duen taldek die. Bai. Denezan behar dugu, gehien jasotzen duena, Txixonda. Orain erreko abeasek... Berriz ez Zulu Barrura. Hau, lastima Mikelek hor, ez asmatu izana. Ja, mugimendua irabazita zeukan. Bedan, mugimendu oso nahi du, Baina agian igual beste bi buelta eman da gero mugimendu berdina iteare. Minutu bat, 30 segundu irabazten deu. Ze sartu den hor, Iban Alvarezek. Laugarren aukera Espanago harentzat. Iban Alvarez. Eta 3. Bai. 23 eta 20. Hoxe eskatzen deu, pazientzi bizka. Markagailuan, 8 minutu. Pasetxo falta direnean neurketa amaitzeko. Partidua dagoenez. Hor, Larra, baloian mugituz. Korbiak. Pazientzia. Asierrek, Lander Barruen. Faltarekin, nola edo ala, geratu behar horretan gerarazi dute.
Utxartea, bai, sikatzeko, bai, lurra lehortzeko. Hor parkea bustita eta hori lortzen. Dio, buelta ematen, Mineten nahi da mista. Bai? Zerbait azken baliabide errekurso bezala, ez, kasik Sergio Cotelok egin den proba izan da eta ondo ateratzen proba. Ioritz horrela baztertu arazi eta nola baiteko magia hori kendu noski taldeari. Lander Casado, Axila Arrañaga, Orrondo, Ami, bai! Ona! Amiano! Barrura Mikelek, ez du barkatu! Ondo Asier, benetan, bigarren zati hontan. Bea ematen nahi dio. Nondik atera duen pasea. Eta nola? Beda, urtzi Kriston geldiketak egiten nahitu, Landerrek golak, baino ze pausa eman dion bigarren zati hontan. Asier aipatzekoa, azpimarratzekoa, eta... Urtzi, Ostegi, bat gehiago kutxara. Damiano lehenengoa eta sartu, Olako une garrantzitsu bat, arrazoi. Eta minutuak ari da, Bai. Hartzen. Bezatzen horre Iker Ortiz horrezkatu duenean, ari arnaz emateko izan zitekeena. Bueno, horrengo zintzat, minututxu batzuk bintzat hartzen ari da, Damiano. Da ondo gaina. Bai, barra, Ioritz, Asier, Lander Casadorekin, Aitor Díaz de Serio, Aitorren mugimendua barruan pikatu oso ondo! Ez du, barkatu! Mikel, Zuluaga! Zuloa bilatu deu ja. Baina nola zabaldu Urrezga, Hor zabaldu Urrezga, eta pivotea bakarrik utzi, tast. Euren 2 eta utxeko partzialari, beste 2 eta utxeko partzial batekin erantzun, eta berean jarri berriz ere, 5 goleko errenta, 25 eta 20, Tolosa aurretik. Bai, mistari Zuloa bilatu dio ja, lasai, ikusi ze estremoko... 6 minutu falta direnean neurketa maitzeko. Aitor Txokor falta. Aitor Díaz de Serio papelak azkeneko galtin politia izango. Bueno, eta utxartea. Bai. Eta utxartearekin, azkeneko kartutxoak esango nukenik Sergio Cotelok agortu nahi dituela. Eta Alex Noguesen eta Aitor Aranbururen jirabueltan, Alex Nogues aginduak zorroz ematen, bere mutilei ikustazu ez irudia. Denak konzentratuta, sartuta, eta Alex Noguesen kontuak eta aginduak ondo entzunez. Horrelako momentuetan, askotan Gijonek egiten duena izaten da, defensa zabaldu, gehiago presionatu, horrelak baloia galtzeko situazio lortzeko, ez? Baina Tolosak egin behar duna da, moitu, asko moitu, baloi gabe, leku batetik bestea, behaiek txoratu eta lekua lortu. Pixu gehiago due, autolago egiten hori da. Leku kaldatzen, batez ere behaiek pixu gehiago due, Tolosako baino, hori aprobetxatu behar due. Horrengoz funtzionatzen ari da. Jarrai dezala honetan, ikusi hor, Tolosako Gijon Jovellanosek, 25 eta 20ko itxaropentsu honekin azkeneko 6 minutetan sartzear gaude. Eta horrezko mailako lehenengo garaipena gertu daukeu. Ara, esan dezuelako batean, askatu zia? Gertu daukeu. Txamako. Ikusitakoak ikusita eta ikasita haiekin bazpa ere zuhurtziaz. Hitz egiten ari gara hemen, hau txikiarekin alegia. Wow. Ze esku atera duen hor David Plazak. Guain atea da, Oinak lurrean eta... Partio guztia atea gabe eta David guain atea eta lehenengo baloia behi da, Gar defensa. Berriz ere, bai. Horre, defensa... Mista horreratu hori. Bai, guain, Díaz de Seriokin oso jolasten nahi gaur. 5 batekoa izan da. Bai ez, hori da. Landerrek, bikain egindu bidea. Lander, Casado! Mina hartu. Bai, aldaketa behar du. Landerrek, bai, nik uste hortxe da bilela, Kalamerrekin da bilela. Bai. Mina hartu. Edo, bai. Lander, Casado! Dana eman du, Goierriko dukia. Ba, nagonik, keia kontuak ere galdu xamarra dauzkatela, baina bederatzi ez dakit, ja ez ote diren. Goierri aldeko neska, mutilek eta... Jano arteron poz-pozik egon goi, bere oianguko dukikin, Ia, baloia lapurtzeko zorian. Zulu eta Aitortxo, bi galariek, eta gainera Moralahan. Karo, kalea, eske Aitorrekin ezin da jolastu hortan. Aitor, egia da azpijoko oso ondo kontrolatzen. Tak. Bilatu egin du, Riondak erantzun egin dio, ikustazue hor, nola gerarazi duten.
Eta gero, ja, ben gerarazi eta gero, nola oldartu den Rionda, eta bai, Aitortxo gotatzeko ere etzion asko beharko epaileke, baina ez da gertatu. Nik errepikapenen, arek eta bildur gehiago bandit. Atea kontuak. Gure irakaslea. Ona. Bat gutxea horrekin, Sison orantxe aldapak gora erabat, Ufa! Langak atera du baloia gainera. Ondo. Dena kontra orantxe, dena beltz. Lasa izulu. Asturiarrei. Baloia kontrolatu. Eta geuretzat da partidua, 26 eta 21 gaude azken 4 minutu terdi. Azkeneko minutu Julentzako, Elander ez dao, eta Julenen velozidadea eta bere finta magikoi erakusteko. Julen Gartzia ere atera du, nemestean aldez Nogesek. Partidua orantxe eusteko, baina gozatzeko ere badagoelako, Mikel Zulu. Hor finta. Oso ondo, Julen. Gure mini monster, Mini monster, hori apuntatu egingo dut. Julen Gartzia! Ze finta politia, eta bin arten sartua, indarrakin, beste baino indar gutxigoakin, baina beha sartu agortu guztiak. Seguro, aukitik hori eskatu diote, eta bete nola gainera Julenek. Hoi dauke beha, ze velozia dauke. Mini monster, ona, gustatu zait hori. Zuri Julen, hau ikusten ari zaren errepikatuta, kontatuko diguzu. Sison, erasoan! Wow! Gerri golpean eta haze gol atera duen, neurketako goletako bat, Bai, txalotzeko mokoa, Iban Alvarezek. Usabal isildu inda. Bai. Beida, Zop! Wow! Goletako bat edo neurketako gola ere, bai. Horre izan da Lander Casadoren beste oso polit bat baloia loratuta sartu den ura, eta Tolosa 27, Sisoneko 22, zelkapeneko azken bien arteko deman, Tolosak, eta hauxe da albistea, azken postua utzi nahi du, Faloltxo gorria utzi nahi du, demoraldian aurrenekoz. Eta buka, venga Mikel, bota behar da Mikel. Asier Larrañaga, ondo ikusi du Aitor Diaz de Serio, lastima, ondo itxidu arratezainak, egalekoi neurri hartu diela ematen du, atezain honek. Bai, oso ondo, Oso ondo zabaltzen da. Falta. Baina defentsan ze sartuta. Bai. Oi, azkenen noi ata digu, aurrera, partida hauxe eman du. Gaurko klabea, defentsa. Bai, defentsa sortzen duna, atezain gan, azkenen ondo defenditu, eta atezaina, ez esanik ez. Baina kuriosoena oso gaizki hasi la defentsan. Bai. Da bukatzen ordea, primeran. 2 minutu. Kalea. Bai. Baina epailea altxatzeko esaten ari zaio. Gorria. Zeini? Asierrei? Bai, Asier. Bai, Asier. Gorria? Bai. Ui ba. A ber, igual aurpegin eman dio, bete-beten. Edo oso fuerte aizean. Ikusi behar du Goria, errepikapenean aukera dukagun Asier Zubiria, zuzenean armailetara, aldageletara baino. Asier Zubiria, 27 eta 22. Eta penalti alde izango du Sison Jovellanosek. Ez, falta. Bai, hori da, falta. A ber, honekin iturriko zaigu, mila esker realizazioan saiakera honegatik, eta... Bai. Aurpegian eta izen. Bai. Berandu, ezan bere tokie, eta bai, eman dio. Baina ez da urdina izan, ordan urrengo partio jolesteko aukera auka. Bai. Boge xantzia ez dauka. Gorria zuzenean. Horlako emankizu bat egiten da, inoren enbiriarik ez dago guk, Hau daukazue, Luxio bezala, YouTube kanalean Tolosa Eskubaloiarekin eta 28 kanalean zuzenean. Nola hartu du baloia? Eskubaloia maila gorenean eta pare jarria zemengo maila ere. Iban Alvarez. Hau hori da, babak eltzetik ateratzen, Asturiarrei. Bai. Baina errentarekin gaude eta honen bestean ikustazue, azken 2 minututan 4 goleko errentarekin sartuko gara. Joritz. Asier Larrañaga. Vuelta. Izkutuko neurketako gizona esango dugu. Asier Larrañaga. Baloia mugitzen ondo. Asier, Aitorrek, Epa, eta kalea. Ez du ezki bukatu behar, Ez du bukatuko partida. Baina hori negabi izan da uste. Berdin du. Beskua altxadu. Ez aldau, ez? Bueno, gero kirolegez. Rueskak ere barkamena eskatu eta berriz ere akzioa. Ez da Ruesgan azkeneko izango, Asibo. Beda, besta bat. Ze ondo bilatu den hor, Asierrek, baina ez du asmatu azkenean. Asko itxi azken momentun. Kontra esoan, azkarra amaitu behar dute. Gijongoek eta badakite, honen bestan azkar eginda. Urtzik. Ondo geldiketa. Zutoinaren laguntzarekin, taka. Ze geldiketa indion.
Ez dagoela hor sartuko denik. Azken minutuan sartu gara 27 eta 23. Tolosa CF eskubaloiak historia egingo du oraintxe bertan Laisterrera. Bai. 24 sartu du Xixonek. 3 goleko errenta daukago. Azken minutuan sartu garen honetan historia nioen. Zilarrezko orezko mailan lehenengo garaipena lortzeko dagoelako. Tolosa CF eskubaloia. Armaietatik txaloak ere oraintxe. Azken jokaldi litekena Tolosaren erasoan. Ondo, Alex Noguesek utxartea. Bai, pasibo aurretik, traka momentu txon, geratu, eta guazen jokaldia bakoitza beretokin, eta... 40 segundo hauek amaitzeko. Jokaldia preparatu, gola sartu. Gauzak horrela eta aurreratuko naiz. Salkapenean honen bestean Tolosa eta Xixon, parikatuta geratuko dira. Gero ikusi egin barko da, Bibero Zerol Nabak zer egiten duen, baina... Ikusi egin barko da Bibero Zerol Nabak egiten duen, baina arekiko 4 puntuko desabantaila geratuko da oraindik, eta berdin baita ere Cajasur Córdoba balonmanoren kontra. Cajasur Córdoba balonmano, urrengo aurkaria, Cordoban, Asteazkenen daukegu. Asteazkeneko partidua Cajasur Córdobaren aurka. Gaur 8 barru berriz hemen etxean, lehenengo itzuliko azkena izango denabez jokatuko orduan Tolosak. Alarcos Ciudad Realen aurka. Honen bestean, datorrena ere gaurkoa irabazita, ze partidu potentea garrantzitsu izango den Cajasur Córdobaren aurka. Balizkoak, Córdoban irabazita, era kontuak 6 punturekin jarri, segiaz 5 jarri, eta ja gauzak beste nolabait ikusi. Azken erasoan, ea horre Tolosa, 30 segundo falta dira, 3 puntuz, 3 goles, ari gara irabazten, dena eman da hor baruraino etorri bai, baina asmatu ez. 30 segundo, Xixon Jovellanos, ja... Azken atxa ematen eta eginala egiten, dena zor bazai ere, aitortu behar diegu, txalotu behar diegula eginala horri. Azken eginala horretan, Fernandezen jaurtiketa eta noren geldiketa, Urtsi, Aizman, Otegi! Bueno, zuti jarri beharko nahi. Jendera la jarri da armailetan, txaloak eskainez eta aldeari. Tolosa CF eskubaloiak 27, Xixon Jovellanoseko 24, Joritz Goikoetxeak jaurtiketa egin du ez tasmatu, tutua! Ja, ze merezita zeukiaten talde honek ditu dira. Amaitu da, eta iritsi da, 12. jardunaldian Tolosa CF eskubaloiaren lehen garaipena. Joseba Garmendia txamako, merez izan du sufrimenduak, lehen garaipena iritsi da. Iker Galarza, eskerrik asko talismana behar bada, zeu zara eta zor diot, Riberari ere, esan diot, txikiarekin etorri zara, eta irazta helma dugu seguru, hori izango dugu gainera, zeure txikiaren bultzatxo hori izango da baita ere. Dana balio 2 puntuk hemen gelditzeko. Kantxarra noa, man of the matcha harrapatzen dudan eta Alex bera ere bai. Bai, gaur zaila aukiko zu Aitor, azkenen nori harrapatu man of the match bezala, baina... Ze garrantzitsua denez, Iker? Bai, horrelako partioak iraztea, hasieratikan esan dugu, irabazi behar batzan, bai edo bai. Bai, irabazi da, kostata, baina irabazi da. Bai, ja, joku politia aiten nahi ginen azkeneko, hasieratik ez, baina sariri gabe. Eta, iritsi da momentuen, non saria lortu deu, eta gero kontutan hartu behar deu, Kordobako partidoa, Gijonek enpatatu intzun, berez oso garrantzitsua da horrelako maitzatekin jutea. Bai, hombre, gaina zea guztikin, ez? Beda, uste eta Aitor ja protagonista batekin bilatzen behintzat bai, aber nola harrapatzen dut, zatik behintzat danak izango ye. Aber, uste Alex Noguesekin nago, eta gero Urtsi Otegire eskatu dugu. Respiramos, Alex Nogues. Respiramos, sí. Zorionak. Sí, bueno, yo creo que ha sido un partido, pues bueno, calcaba a muchos de los que hemos jugado aquí en casa, lo que pasa que hoy el final pues ha sido feliz. Hoy hemos pasado los famosos goles de la línea de los 22 y entonces, pues bueno, al final nos ha dado, yo creo que al final, hemos sufrido más por cómo estaban siendo los últimos partidos que jugábamos aquí, pero bueno, al final, ahora echando un poquito para atrás, yo creo que ha sido hasta bastante cómodo al final. Incluso se ha disfrutado, ¿verdad? Sí, yo creo que estábamos un poco tensos porque no la teníamos con nosotros, pero al final hemos estado viendo que del minuto 15 para adelante llevábamos 4 o 5 goles de ventaja, entonces eso, estar eso en un partido hacia el final significa que se han hecho muy bien las cosas. El problema es que como habíamos perdido puntos
también con maneras similares, yo creo que ninguno lo teníamos todos con nosotros y incluso al final en el pressing, que no había prácticamente tiempo material, también estamos, ostras, y yo creo que bueno, que no hemos disfrutado tanto por eso, pero bueno, al final ha salido bien. Alex Nogués, tengo la sensación de que teníamos una cuenta pendiente con la Liga y nos la hemos cobrado ya. Sí, porque es lo que habíamos hablado en otras retransmisiones, que nosotros al final sí estábamos compitiendo, estamos haciendo buenos partidos y la gente está entrenando bien, está jugando bien y al final no te llegaba ese regalo de los puntos y parecía que la temporada no iba bien. Pero bueno, hoy al final ha sido, ya te digo, para mí ha sido un partido como muchos de los que hemos jugado aquí en casa. El problema es que hoy pues bueno, hemos estado más acertados y hemos cometido menos errores. Sin duda, tenemos que disfrutar de este momento, pero nos ponemos ya también el próximo miércoles en nada, un partido también vital con Córdoba. Sí, bueno, yo creo que sí, es un partido que nos han puesto una jornada entre semana en diagonal, que vamos a ir también, pues bueno, como vamos a ir, pero después de ganar, pues hoy ha habido también gente que ha jugado menos o casi no ha jugado, que va a viajar, que van a tener que quedar ahí, y bueno, esto ya sabes, cada partido no sabemos quién va a sorprender, y iremos con Córdoba, pues eso, con las maletas llenas de alegría y a ver si sacamos el partido. El entrenador siempre es el aitacho del equipo y nunca querrá destacar a ninguno de los miembros del equipo, pero hoy Aizman, Urtzi, Otegi se ha salido. Sí, yo creo que hoy ha vuelto a coger el nivel, también ya lleva mucho en esto, sabe que hoy era un partido muy importante y bueno, yo creo que ha estado concentrado, estaba bien, ha habido momentos que ha pedido calma a la defensa, ha habido momentos que ha pedido a la defensa no abrirse, de que se mantuviese junta, ha habido algún momento, porque ahí hemos tenido algún momento que con la ventaja nos queríamos abrir para robar balones, para sentenciar el partido y eso suele ser un error y bueno, y luego también nos ha puesto algún balón ahí en primera oleada que también nos ayuda mucho. Urtzi, Otegi, Aizman, zorionak Urtzi. Eskerrik asko Aitor. Gaur, bai, halako baten iritsi da, eta gainera, Alexek esaten zigunez, azkenean ia ez gozatzeraino, baina behintzat, bukaera lasai xamarrarekin eta guzti. Bai, azkenean bai, lortu dugu lehenengo garaipena, lanean jarraitzen dugu hasieratikan lehenengo garaipena lortzeko, eta bueno, gaur lan askorekin, hasieran oso gaizkia hasi gea, lortu dugu remontatzea beti berdin dugu, ez? Azten gea atzetikan markada jun, lortzen dugu buelta ematea, baina gaurkoan adibidez bigarren satin ez dugu izan bajoi hori eta beraiek aurretikan jarrira, eta bueno, zorionez, azkenean bukaera polita izan dugu. Neure egingo dut gaurko titulu hoxe, Man of the Match, zeuretzat, bikaina aritu zara, baina personalki, zeuren lana azpimarratzaz batera, seguru gustatuko zaizula, esatek gaur defentsa lerroa ikeragarri aritu zaretela. Bai, nik beti esaten dut ez, portero bat ongi jolasten baldin badu, normalian, defentsan lana ona delako ez. Baina nire bai esan barret, hasieran, lehenengo 14-15 minututan... Aitortxok hemen erregaloa. 14-15 minututan ez dut baloirikan ikutu, eta Aitorri igual eskatu bat nion kanbio, eta baina justo baloi bat ikutu, eta ratxan sartu naiz, eta bueno, defentsan laguntzakin, lortu dugu, hijo, 24 goletan usten. Bukatzeko, garaipen honekin, historikoa den garaipen honekin, zein da mezua? Mezua? Astebururo hemen jendia etortzea, guk lanean jarraituko dugu, eta deren artean helburua lortzen dugun. Irungo bi seme handirekin, Urtzi Otegi eta Alex Noguetxekin beraz, honen bestean gaurko emankizuna Laster ala usteko moduan gaude. Hortxe zarete Joseba Garmendia eta Iker Galartza, zeguna da orain hitza. Eskerrik asko zeboi eta zorionak beste behin Urtzi. Eskerrik asko Aitor. Eta Alex Noguez. Agur. Urtzik esaten zuna, ez? Ze garrantzitsua da defensa portero batentzako. Bai, gaina era bat, Hasieran ez defentsa oso larri bilida, gero bukaeran lehenengo pusketa, lehenengo zatiko pusketa gaizki, lehenengo zatiko bigarren pusketa bukaeraino oso ondo. Eta bueno, guain etorkizuna behiratuz, optimismo oso baikorrak ikusten deu, eta beida, urrengo jardunaldin Kordobaraino goaz. Gogoratu berriz ere, lehen ere esan dugun hori izta, selkapenen baita ere gure ligan dagoen taldea da. Kordoba, iaz, gure ligan ere zegoen talde izan zen, gogoratu fase igoera, fase ura, eta haiek nola gainitu izan genituen gero, Kordobak maila lortu zuen, azken batean talonario bidez, eta orain Kordoba izango da, han Kordoban aurkari garrantzitsu hori. Kordobaren aurkako partidu hori, asteazkenean jokatuko den partidua izango da, beste hainbat partidu garrantzitsu ere izango dira, jardunaldi horretan, utzi da Arnalseri buelta ematen, emozioarekin ere bai, egia da, den esateko. Ze hor, esate baterako, Xixonei begiratuko alima dugu, ze Xixon horan ja atzean utzi dugune taldea da. Eta Xixonek datorren jardunaldiko partidu hori etxean Torlabegaren aurka jokatuko du. Bueno, eko egin barko da, ez da orain, piano,
urratsez urrats, baina gaur pauso bat eman dugu eta nik uste honekin akaso aldaketa bat etorri litekeela. Bai, hala izan barko litzake, ez? Azkenen oso zaila da lehenengo gutzako izan da oso zaila lehenengo partido bat irabaztea, baina hemendik aurrera, ja, lehen esan du bezala, Kalimero bezala, Kaskaroia hausi deu, Arraultza hausi deu, eta hemendik aurrera, hoxe, konfiantza guztikin. Azkenen, Alexek esan du, konpetitu indeu oso ondo, baina betire suerte txarra. Oain, konpetitu deu, iguala irabazin deu, eta bidea hoxe da. Honen bestean, Iker Galartza ongi etorri, gaur bereziko izan dut, agur esan aurretik. Gaurko talismana ere zeu izan bide zarelako, eta honen bestean aurrerantzean ere hemengo emankizun hauetan komentarista egile izango zatxugulako. Eta Txamako Joseba Garmendia, zuri ere beste behin, eskerrik asko, eta zorionak garaipenagatik. Merezi baldin bazen horbaitek komentarista egile bezala, sufritu dutzen bezala zeu izan zarelako. Eta zeboi ere ikusi entzule izan zatxuztegun guztioi, eskerrik asko horre egotegatik, badakizue, Tolosa CF Eskubolegaren YouTube kanalean aurre, hemendik lasterera ja irudi hauek guztiak, orain ikusten ari garen errepikapenak eta partidua bera ikusteko eta gozatzeko aukeran eduko duzuela nahieran, eta 28 kanaleko ikusi entzule zaretenok ere, eskerrik asko bertan egotegatik. Gaur, bai, gaur herrifar handi batekin agortuko zatxuzteko. Ondo izan. Erarte. Erarte.